Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Astelehena da eta hitzorduz beteriko asteburua izan dugu. Mikel Zabaltzaren omenaldia Orbaizetan, ETSren disko berriaren entzunaldi festa, Delirium Tremens taldearen azken kontzertua. Eta ze gozatua larunbatean Joanes eta Xabati Jarregi anaiek jokatutako Nafarroako bertsolari txapelketako finalaren buruz burukoan. Azkenean txapela Xabatek jantzi zuen eta denok hunkitu ginen bere hitzekin. Ni hala ere Saio Alkaizaren esaldi honekin geratuko naiz. Nik ere izan nahi nuke zure antza, gizon mediokre baten autokonfiantza. Eskerrak bertsotan aritu zirenak mediokretik oso urrun zeuden. Abendua da Andra Mari zuriaren plazan, kafea uzten daukat aurrean. Tabernako leihotik ikusten da mundua, denak azkarregi doaz. Dublineko Nereak goizero bezala oparitu dit bere irria. Eskerrak aingeruak badirela gura, zinez bejonteiela. Eta horrela konturatu gabe abenduan sartu gara. Gaur hilaren lehenengoa da, 30 egun falta dira urtea amaitzeko. Iritsi da abendua orain bai atzera kontaketa hasi da. Supermerkatuan saltzen dituzten kaxetan agertzen den bezala, gaur egutegiko lehen bonboia jateko eguna da. Eta urtero bezala, guk gure ohiko dinamikan jarraituko dugu. Goiuri oso gamonzalea eta Iñigo oso grinch, eta ni hemen, biekin borrokan. Sing, sing, sing of the mistletoe. Dance, dance, dance by the fire. Keep the golden songs alive with an old church choir. And you can hang your lights on me. Love, love, love under frosty skies. Arm in arm in the snow. There's a twinkle in your eye, because when you know, you know. And you can hang your lights on me. You can hang your lights on me. Hang your lights. Bueno, gure entzulek badakite, Gabon kanten afera honetan hau dela Iñigok baimentzen duen bakarra. Eta egia esan, ez naiz kexatuko ederra delako Jamie Culumen Hang Your Lights hau, Iñigo? Hau, Bai, bai. Oso, ez dakit. Negoziaketa ona egin genuen, topatu ditut gehiago, eh? Ah, bai, baditugu gehiago, ondo, ondo. Bai, gaur jarriko dizut bat. Bale, baina hau da, esango genuke Bai, gure, ofiziala, guretzat. gure entente kordialea. Hori da, hori da. Beraz, hemendik besarkada bat gaur goizean honakoak esan dituzuen, eh? Ze azkar pasatzen dan denbora, eh? Nola da posible dagoeneko abenduan egotea? Beldurra ematen du bizitzaren azkartasunak. Ba hori, hilabete falta da urte hasieran egindako asmo honen zerrendan idatzitakoa betetzeko. Urtean zehar ahaztu egin dugu papertxo hori eta orain ai, ai komeriak. Su argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin hegan. Su argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean. Bihar izar senti nahi dut. Kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin hegan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edo han. Ai, abenduak 1, bat-batean bizitzari turboa sartzeko eguna agian, horregatik izan da historikoki egun gatazkatsua. Begira, adibide bat, gaur 50 urte betetzen dira Donostiako Herri Ametsa ikastolari eraso egin ziotela, eskuin muturreko kideak izan ziren. 1975eko abenduaren bata zen eta ez zen ikastola baten aurka halako talde batek eginiko lehen erasoa, ez da azkena ere. Urte bereko maiatzean Irungo Txingudi ikastolan kalteak eragin zituen ezezagun talde batek. 1978an lehergailu bat jarri zuten Gasteizko Olabide ikastolan. 1986an Lasarte-Oriako Landaberri ikastolari su ematen saiatu zen eskuin muturra eta kalte handiak eragin zituen. Aurretik ere 1971an Legazpiko ikastolari eraso egin zioten, kristalak apurtu eta euskararen aurkako pintaketak egin zituzten. Zein mingarria den gorrotoa. Jalgi festara, oh, jalgi Senpereko aintzirarantz, jalgi euskaraz, oh, ipar haize bezain iparrorratz, herri urrats, oh. Gorrotoa aipatu duzunez, 70 urte dira emakume batek gorrotoari aurre egin zionetik. 1945eko abenduaren 1ean, Rosa Parksek uko egin zion eserita zegoen autobuseko eserlekua pertsona zuri bati uzteari. Kontua da, legearen arabera, eserleku horietan zuriek zutela lehentasuna. Horregatik atxilotuta eraman zuten eta horri erantzunez Martin Luther Kingek Montgomeryko autobus publikoetara eraman zuen protesta. Bertan Rosa Parksen haurtzaroko aktibista eta laguna zen Johnny Carrek ere parte hartu zuen. Autobusen bereizketaren aurkako protestek 382 egun iraun zuten. Eta bitartean Alabamako lege segregazionistaren aurkako borroka judiziala Estatu Batuetako gorte gorenera iritsi zen. Parks eskubide zibilen mugimenduaren ikono bihurtu zen. Eta ildo horretatik jarraituz gaurko egunez hil zen James Baldwin Frantzian estatubatuar eleberrigile beltza izan zen Zoaz mendira aldarrikatzera jatorrizko izenburua Go Tell It in the Mountain eleberriagatik ezaguna. 20. mendeko erdialdeko arrazakeria eta sexualitatea jorratu zituen bere eleberrietan. Ameriketako Estatu Batuetako gizartean zegoen beltzen eta homosexualen kontrako presioa kritikatu zuen benetako berdintasunean alde. Izan ere, homofobia ere bada pandemia bat. Eskerrak azken hamarkadetan aurrera pausoak eman diren. Gaurko egunez duela 20 urte Hego Afrikak sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak legeztatu zituen. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was older, but then again, nor a woman who makes potions on a traveling show. Eta gorrotoarekin jarraituz, 1983ko abenduaren 1ean, Ertzaintza Egin egunkariaren egoitzan sartu zen eta ikerketa saileko ordenagailuak eraman zituen. Carlos Bueren Espainiako Entzutegi Nazionaleko epaileak agindu zuen Hernani eta Bilboko egoitzetan sartzea. Pepe Rey ikerketa kazetariak salatu zuen bere kontaktu eta informazioen bila sartu zela polizia eta horrek kazetarien sekretu profesionalerako eskubidea urratzen zuela. Kalean jendea pilatu zen eta ertzaintzak gogor kargatu zuen. Aizue, ba, egin oroitzeko, badakizue garai batean igandeetan CD bat ekartzen zuela egunkariak? Eta nola ez, CD horietan agertzen zen abeslari bat Mikel Laboa zen. 2008ko abenduaren 1ean hil zen Mikel Laboa musikaria 74 urterekin. Frankismoan eta zentsuraren garaian euskal kultura berrindartu zuen Ez Dok 13 talde abanguardistako kide izan zen. Eta ondoren bakarka bide oparoa egin zuen, artista poliedrikoa izan zen. Tradizioa eta esperimentazioa uztartzeagatik nabarmendu zen, eta orduko hartan inor gutxik bezala Euskal Herriko mugetatik harago izan zuen oihartzuna. Euskal kantu tradizionalak berreskuratu zituen, baita poeta askoren lanak musikatu ere, eta kantagintza ereduan berritzaile izan zen. Eta nola ez, berari eta Joxean Artzeri zor diogu gure ereserki ez ofiziala. Horrela bai, horrela emango diogu hasiera abenduari gaurkoan gainera gonbidatu paregabeekin. Lander Cornago sukaldaria dator Tailandia eta euskal sukaldaritzaren arteko loturaz hitz egitera. Olatz Dañobeitia izango dugu gurean, sorginak, putak, terroristak liburuak biltzen duen gai potoloaz aritzeko. Eta astelehenero bezala puri-purian sekzioa egingo dugu telesail eta pelikulekin. Ba entzuleok, abenduak lehenengoa du gaur eta astelehena da. Erabat maite dugu hilabeteko zenbakia eta egunak bat egiten dueneko hau. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egun on. Egun on. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egun on. Egun on. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 1080garrena du, goizak 10:19 izango ditu segundu gutxitan. Abenduak 1, gu 3 hemen hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, Naiz Irratian zarete bai, bigarren kafean. Ba, entzule, goizeko 10:20 dira, eta guk, ez dakit gabon giroan hasi beharko dugun gaurkoarekin, nik ez dut topatzen nahiko nukeen bertsioa, baina honek balio beharko digu. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds kept They're watching over silent flocks by night. Behold, throughout the heavens there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Christ is born. Yeah, yeah. The shepherds feared and trembled when lo, above the earth rang out the angel chorus. Bueno, ze Goiuri. Gustatu zait? Bai, ez? Bai, gustatu Hola, kriston depresioan sartuko ez zaituen gabonetako kantu bat. Kriston depresio, eski, lotsagabe halakoa. Bai, ba naiz, Bai, naiz. bai, osea, onartzen duzu. Bai. Ondo, arazorik ez orduan. Ze, <laughs> zer? Gaude Goiuri eta ni begira. Zuri begira, gaur arraro eseri zarelako. Bai, aulkia falta dut. Galdu egin duzu? Ez, baina... Sevillara joan zara. Eta aulkia galdu duzu. Eta orain jarriko didazu kilkerrak ez diren kilkerren audioa. Ez, hau. Ah, begira, hori gustatzen zait. Baina kilkerrak ez naiz bezala hau jarriko nizun. Ze nahiko... Bai, kontua da asteburuan, nahiko asteburu intentsitoa, hau ere, kontzertu bi izan ditugu esan ezinekin, formatu akustikoan, eta nik hemen erabiltzen dudan aulkia normalean, izaten da piano banketa bat, eta piano banketa hori ba, eraman nuen kontzertua jotzeko, da gaur goizean konturatu naiz, ba, oraindik kotxean nuela eta furgonetan nuela eta ez nuela ekarri eta, bueno, beste aulki bat hartu dut, eta egia da arraro sentitzen naizela ez nagoela nere ohiko tokian. Dago Imanolen posturan, gutxi gora bera. Hola, etzanda bota eta atzera, behingoz dauka respaldo bat eta, ui. Bai, eta gauza txarra da, horregatik ez dut respaldorik erabiltzen. Horrek behartzen nauelako pixkat koretik tira eta hobeto eseritzera. Eta jartzen badiazu horrelako aulki bat, bueno, ja lepoko mina jartzen ari zait postura honekin. Ba, zu jarri zea, badakizu zer egin. Bai, baina ez dakit aulki honek ere badu forma, ez dakit, hola tente-tente egoteko ere ez zait gustatzen. Entzuleok, hauek gure miseriak, hauek gure lehen munduko arazoak eta hauek gaur abenduaren hasierarako dauzkagun osagaiak. Eta osagai hauekin, ba, egin behar gaurko, ba, ez dakit, marmitakoa esango dugu. Gaur marmitakoa dagokizue. <laughs> Ados. Tailandiar kutsuko marmitakoa izango da gainera. Ba, gabonetako kantu hauekin ikusi dituzue pizten, euskal hiriburu batzuetako gabonetako argiek? Bai. Ba, nik oraindik ez ditut ikusi, ni asteburuan kanpoan, izan naiz, gabonetako argirik gabeko herritxo batean, eta ez ditut ikusi, badakit adibidez Donostian, Izarok Olentzero, Olentzero, abestu zuela, ekitaldian, edo ez dakit, festan, edo ez dakit nola deitu, argien piztutze honetan, baina bestela, egia esan ez dut begiratu, eh? Hiri guztietan ja piztuta daude. Ez dituzu ikusi Donostiako ekitaldiko irudiak? Ikusi Ez ditut Dronekin. ikusi. Donostiakoak? Dronekin. Bai, dronak altxa dituzte, egiteko irudiak, ba, Txinan bezala? Pixkat, bai, Olentzero eta Mari Domingi egin dituzte zeruan, esango nuke zuhaitzen bat ere, nik askoz gehiago ez dut ikusi, bai dena sareetatik, baino esan didatenagatikan Donostia kolapsatu zen, hau dena ikusteko, zeuden jendea, hainbeste jendek ikusi nahi zuen, errepideraino iristen zela jendea, jendea zegoela errepidean zutik ikusten, nahiz eta trafikoa egon, eta bai, ez dakit, nik egia da gure herrian behintzat badakit, geroz eta argi gutxiago eta geroz eta merkeagoak jartzen dituztela, ba, argindarra ez, osea, merkeagoak, alde horretatik, gastu gutxiago egingo duten argia jartzen dituztela, baino gero hiriburuetan ba, dirua geroz eta gehiago gastatzen da, o ez dakit, ze nik benetan dronena iruditzen pixkat exagerazio bat edo ez dakit. Eta hori gabonak asko gustatzen zaizkidala, eh? Bueno, behintzat Olentzero eta Mari Domingo aipatu dituzu, ez? Bai. Eta, ze ziur naiz, hasiera batean norbaitek plantatuko zuela soilik, Aita Noel jartzea edo horrelako zerbait, eta norbaitek esan behar izan duela, bueno, aizu, guk gurean Olentzero eta Mari Domingi nahi ditugu. Bai, eta behintzat dia Olentzero eta Mari Domingi nahiko Olentzero eta Mari Domingi, esan nahi dut. <laughs> Niretzat behintzat, gorrotagarriak dira Bilboko Olentzero eta Mari Domingi, ez zaizkit gustatzen, iruditzen zaidalako dela, bueno, gauzak modernizatzea eta polit jartzea, bueno, Olentzero ikazkin bat zen eta punto. Orduan, bai, ez zaizkit gustatzen behintzat normalagoak edo zien, baserritarragoak zien. Nire herrian, Tolosan, oraindik ez dituzte piztu gabonetako argiak. Tolosan diot, azaldu beharko banu bezala, <laughs> Tolosarra naizela. Ez bagenu sekulako matraka eman honezkero. Bueno, kontua da, oraindik ez dituztela piztu, baino, ba, aurtengo berrikuntzetako bat badela Mari Domingiri eskaini zaiola irudi bat. Eta orain arte Olentzero bakarrik egoten zen. Eta orain laguntzailea dauka. Laguntzailea dauka. Nik bai esan behar dizuet, herri pila batetan pasatzen da. Ez dakit kontziente zehazten, baina zuen herrira sartzeakoan zorionak gaizki dago idatzita. Zergatik? Enea alderantziz dago. Ama! Zer diozu? Enea, nik beti begiratzen dut, herri askotan sartzerakoan, aber zorionak nola dagoen idatzita. Eta ez baldin badute aurreko astetik aldatu, esango nuke enea alderantziz dagoela, badakit, azkeneko urtetan Lezon ere horrela egon dela, ze rotondatik pasatzen ginen bakoitzean ene alderantziz egoten zen. Ba, badakizu Tolosako argien, gabonetako argien arduraduna lezotarra dela. Oraintxe pasa da, hemendik gainera. Ba, Orduan, agian, pertsona honi esan behar diot enearekin arazoa duela, eh? Ba, ez dakit, baino, osea, herri askotan pasatzen da, eh? Enea alderantziz egoten dela zorionak hitzean, eta Ondo dago jakitea. Ondo dago jakitea. Badakizue, gaur abenduak bat dela, astelehena dela, eta jada ari dela gertatzen urteko garai honetan, bizitzen dugun zerbait. Dela, gure parean badagoela jostailu denda bat, eta oraintxe Olentzeroren laguntzaileak Lanean dabiltzala. pilatzen ari direla dendan jostailuei begira ikusi ditudala jada, saioa hasi dugunetik, ez dakit, ez ditut zenbatu, baino dexente atera direla Bai. kutxa erraldoiekin eta poltsekin, eta lanean daude bete-betean. Iratxoak lanean dabiltza, bai. Iratxoak lanean dabiltza bete-betean, aizu. Abenduak bat da, astelehena ze egingo diogu, ba. Orain lehen aipatu dugu guk turboa sartzeko unea dela, eta horretan ere bai. Baina ez dakit zeinek galdetu duen ea pizutzea ikusi dugun, eta ea galdera horren atzean ba ote zegoen intentziorik. Ez, a ber, hain eguberrizale izan da zuek, eta abar, ba, ea on zineten, besterik gabe, ez zuen atzeko mezu iskuturik ere. Ados. Gure txatean, egunon, zer moduz, ongi etorri abenduari Iñigo jarri gabon kantak. Bueno, ikusiko dugu. Nik ja gabonetako jertxea jarri dut, bai, hortarako temperatura badago, oraintxe, Tolosan 6 gradu egiten ditu, Euskal Herriko hainbat txokotan oraindik 2 gradu azpitik, eta mendi inguruan, ba, bihar goizeko euriekin, elurra berriz ere, baina uste dut ez, bueno, duela aste pare bat, ez, ostiral, bueno, ja, pixkat mitiko esan behar nuen, ostiral hartan, Euskal Herriko hainbat leku zuritu zituen, egun hartan bezain beste, baina lurra mendietan egingo du, eta oraindik ere, hemen inguruan behintzat txindokiri elur pixka bat geratzen zitzaion, Erniok duela gutxira arte mantendu du zerbait. Bai, nik pasa den astean Leitzan pasa nun astea, eta hor, mendi batzuk behintzat bazeuden elurtuta, baina hori egia da Nafarroa aldean, bueno, hotz asko aguantatu gerun Leitzan aurreko astean, eta hor erresagoa da. Bai. Nire maite duta da, gora Nafarroako bertso txapelketa eta gora Xabat, ze ederra larun baten bertsoak etxen entzutea, pijaman, horietakoa zara, Gorka? Bai, jende asko egon zen larun batean etxean, pijaman, bertsoak entzuten. Uste dut juntatu direla bi faktore bat, hotza eta negu giro hori, bestea, Nafarroako bertso txapelketa, egon ziren hainbat bertso gogoangarri, eta tira, ba, jendeak gozatu egin zuen, eta gero, ba, lehenengo hotzek ere halako katarro eta, erdi gripe eta sukar eta bestelakoak sortu dituztela, eta jendeak larun bata baliatu zuela, astebura baliatu duela pixkat etxean egoteko la goxo, ez? Ez dakit, salda beroa egin eta zuek salda beroa egiten duzue etxean? Bai. Nik ez, normalean ez. Salda beroa, edo, bueno, zerbait beroa jarri eta hor mantapean, saioa eta Xabat eta konpainia ikusteko, eta tira, ba, gozatu bazenuten, begon deizuela. Ni urduri nago Durangoko azokarekin, ea teknika nola dijoan, akreditazioak oraindik ez zait iritsi, baina bueno, ze jendea, ze gogoa jende ezagunarekin, juntatzeko. Zer moduz larun batean, Goiuri eta Iñigo? Ze larun batean? Ez genuen elkar ikusi larun batean? Bai, Goiuri eta biok, denbora asko pasatzen dugu elkarrekin, baina larun batean, nik larun batean kontzertuan nuen esan ezinekin, Agian Ordizian. zer moduz larun batean Iñigo eta zer moduz larun batean Goiuri, bakoitza bere planarekin. Ados. Nik larun batean, goizez, ba, goiza lasai hartu nuen, etxeko zapatiak erosi nituen, txapinak, ze nereak dagoeneko 4 zentimetroko sakonerako eta 10 zentimetroko zabaleroko zuloa zuten. Txankleta bihurtu ziren. Modan daudenak erosi dituzu? Ez, hola klasiko batzuk oso señor. Ah, Txapin badaudelako batzuk modan daudenak. Bai. Bai, Zein? The North Faceko batzuk. Benetan? Bai. Horiek daude, bai, asko saltzen dira. Iñigo Villa Urteko dabil. garai honetan Iñigo Villa dabil, Iñigok jada erosi ditu, beraz ez ditu Ez ditu hauek zapatilla behar, eh? gehiago behar. Ah, ikusiak ditut, bai. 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 Bai, gero jendea konfunditu egiten da, eta honekin kalera ateratzen da. Bueno, Noski, jendeak egin aterako dela horrekin kalera. Jendeak egin dezala nahi duen. Bai, kalerako elegantea dira. Nik behin baino gehiagotan jaso izan ditut horrelako Begiradak. oharpen mezuak. Iñigo, txapinekin atera zara, eh? Otia. Bai, gertatzen da. Bai, ze gauza ona, eh? Txapinekin etxetik ateratzen baldin bazara, zure osasun mentala eta zu ondo zaudete. Dena pakean. Bai, edo, edo alderantziz, edo oso juna Bai, izan daiteke, edo. ja, edo oso ondo, edo oso gaizki igual. Bai, izan daiteke bat edo beste. Venga, konbaliatuko didazue Softly as in a Morning Sunrise, Veronica Swift eta Javier Neroren arteko hau gabonetako kantu giroko moduan. Ez. Ja, pixkat jazzy jarri da orain, baino hasiera nahiko gabon girokoa zuen, ez pentsa. Bai. Eta banabil bilatzen beste bat, naukena fitxatuta urtean zehar Goiuri egun hau izan zen momenturako. Ni galdu egin dut. Zain egoen, Ondo, eh? Egun hau, ea noiz iritsiko, eta jata galdu abestia. Bueno, lasai, ez da zer gertatzen. Hau ez da gabon kutsukoa, baino gustoko dut. Ez dago arazorik. Kontua ez da hemendik urte amaierara soilik gabonetako kantak entzutea. Edo bai. Ez, soilik ez tartekatu behar dira bestelakoak, baina gabonetako kantak, ba, bueno, ba, orain behintzat aitzakiarekin. Bai, badaukagu. Maite duten tartean murgildu beharko dugu. Ados? Ez gara hasi oraindik? Venga, nik kontatuko dizuet nere Ados, maite Goiuri, duta. kontatu. Ba, asteburu honetan, Hiriberrin egon naiz, hantxe, Nafarroan, lagunekin, badakizue kontatu nizuen, joatekoa nintzela asteburu pasa, pasa den astean egon ginen, hizketan honen inguruan, galdetu nizuen ea 11 heldurentzako zenbat oilo asko behar genituen, 4 pertsonek ginkasa edaten baldin bazuten zenbat ginebra erosi behar zen, bueno, horrelako galderak egin nizkizuen, eta orain banator kontatzera zer moduz joan den, asteburu hau. Sentitzen dut zor dizuedala, hau nere fansei zor diedala kontatzea zer moduz joan den asteburua, eta egia esan hori da nere maite duta, ze oso gustora egon gara, esan bezala, ba, lagun taldetxo bat, joan gara, ume eta guzti, eta hantxe etxe eder batean egon gara, Alfontxo izeneko gizon baten etxean, gizon jatorra bera, gomendatu nahi diet, gure entzule guztiei, Casa Martín Berika izena du etxeak, eta aizu gomendatu egingo dizuet, ze oso ondo hartu gintuen jabeak, eta oso gustora egon gara. Egia da, asteburu honetako hotzarekin behar genuena, eta gehiago zuela etxeak, baina tximinia zuen, bilarreko mahai bat zuen, futbolineko mahai bat zuen, eta pinponeko mahai bat zuen. Horrekin ja, ordu guztiak betetzeko moduan ginen. Bueno, baina horrez gain beste gauza gehiago egin ditugu, baina gustora egon gara etxean eta oso gustora egon naiz nere lagunekin, eta badakizue zer? Kontatu. Ostiralean iritsi nintzela eta begiratu nuela, ba, alde batera eta bestera, eta hantxe ikusi nituen, ba, 3 urte ditudanetik ezagutzen ditudan lagunak, beraien seme-alabak, ikusi nituen beranduxeago ezagututako lagunak, hantxe zegoen nere bikotea ere, eta pentsatu nuen. Nik maite dudan jendea hemen baldin badago, zertarako behar dut mugikorra. Eta sartu nuen ostiralean nere logelan, eta igandera arte, ez zen atera mugikorra. Hala! Bai, Gora zu. bai. Eta izugarri gustatu zitzaidan. Gero pena ikusi nuelako, gure hemen lantaldeko WhatsApp taldean Iñigo galdera interesgarriak egiten ari zela, eta gero galdetu behar diotea, ea zergatik, baina Badakizue zergatik? Kontatzen dituzela gauzak, eta nik uste dut egia direla, eta gero konturatzen naiz, ba, dena mitoa dela. Eta orduan, ba, ezin izan nien, ba, zuen galderei erantzun, baino, hori izan zen, ba, bueno, asteburu honetatik maite dudan gauzetako bat, hori izan da. Eta beste gauzetako bat da, egia esan umeekin joan gara, eta nik ume horiek asko maite ditut, baina ni ez nago ohituta asteburu oso bat, ba, 24 orduz egunero, ba, 2 urtez beherako 4 umeekin egotera, eta ba ez nago ohituta gauaren erdian negarrek esnatzea, edo oihuek, edo ez nago ohituta ordutegi zehatz batzuetara, ez, ze haurrek, ba, guk afaltzen duguna baino lehenago afaldu behar dute, eta horrelako gauzak. Eta orduan, polita izan da hori deskubritzea eta ikustea, baina aldi berean, asteburuko une kuttunenetako bat izango da agian larunbat gauean, guraso zirenak lotara joan zirenean behar zuten eta umeekin joan zirenean, geratu ginela umerik gabeko asteburuko partaideak hizketan, eta hizketan, eta hizketan, eta hizketan, eta konturatzerako 4:30 zirela. Baina egia esan oso elkarrizketa politak eta interesgarriak eta hunkigarriak izan genituen, eta uste dut, luzaroan oroituko dudala gau hura, eta horixe izan dela asteburu perfektua. Ah, joan garela Lacturaleko, Joan al zineten ba? Bai, ez, Lacturale ezagutzera. Alfontsok oparitu zigun, ba, bere etxera joateagatik, ba, Lacturalera bisita gidatua. Eta Aiala izeneko emakume batek egin zigun, eta dena azaldu zigun, eta egia esan, zoragarria azalduta. Oso lan ona egin zuen, eta gustura egon ginen, eta oparitu ziguten esnea, oparitu ziguten jogurra, eta etxera itzuli ginen ia-ia bazkaltzeko gogo gabe. Baina bueno, bazkaldu genuen, ze, hemendik esan behar dut, Miguel Revueltak egin zuen sekulako paella, eta asko gustatu zitzaigun, eta hau pasa Miguel. No smile, no flower, no word. Richard Hawley, Cole's Corner. Honek balio beharko dizue gaunetako kantu bezala pixkat. Imaginatu elurra goitik behera hola pixkat. Hori egia da. Egia da. Badauka, eh? Vale. Ez? Baina gabonetako kantak ere. Baina, ikusiko dugu. Pixkanaka hasi behar du, eh? Abenduak bat du gaur, eh? Bai. Luze egingo zaigu bestela. Lehen, gabonetako kantuak hasten genituen Durangotik bueltan. Gaur ari gara hemen pixkat abenduaren lehena delako, holako lizentzia gehigarri bat egiten, baina. Nik jarriko nituzke urte osoan zehar, orduan. Bai, eta nik antidepresiboa beharko nituzke urte guztian zehar. Hold back the night. Zein da zure maite dut, June? Ba, nire maite duta nahiko motza da. Maite dut, kuadrillarekin, egitea, ez dakit, ba, planak normalean egiten ez ditugunak, edo nik behintzat adibidez inoiz egin ez nuen zerbait, eta da, ba, frontoi batea jotea pelota partidu bat ikustea. Ara? Partidu profesional bat ikustera. Pasa den larunbat honetan Oiartzunen jokatzen zen binakako txapelketako partido bat, Imaz eta Artola animatzera joan ginenan, kuadrillako batzuk, egia da, Zen egiten suerte handirik eman, ez da? Bai, Ah, irabazi zuten. irabazi egin zuten Ah, ados, ados. azkeneko momentuan, eta izugarrizko partidu polita izan zen, ze nik egia da, pelota partiduak telebistatik noizbait ikusi izan ditudala, ba, pixkat behartuta tokatu zaidanean ere izan da, baina, ba, beti aspergarriak iruditu izan zaizkit, egia da kasu hontan, osea, hortxe joan zirela denbo guztian nahiko gertu, gero galtzen, hola, eta orduan, bueno, pues, partidu polita izan zen, markadore lanak egitea ere tokatu zitzaidan, ze ematen duenez hemen bat, bigarren kafeko norbait, ba omen da Iñaki Artolaren laguna, baino izango da, ze han ez zegoen. <gasps> Wow. Hori noiz izan zen? Larun batean. Lanean ari zen. Ez, ez zegoen lanean, ja, ze nerekin hitz egiten ari zen. Gaueko 10etan. Be, ja, baino giza joa. Gaueko 10etan ez zegoen lanean. Gaueko 10etan zegoen nere mezuak erantzuten ni hor. 0 eta 1. Julen Goikoetxeari buruz ari gara entzuleok, eta Julen Goikoetxea, a ber, kontua da Julen Goikoetxea gurekin teknikari lanetan zela, eta bagenuen kontzertu bat esan ezinekin, noiz hasiko zen inork ez zekiena, eta are gutxiago noiz bukatuko zen. Eta orduan, ba, hor lausotasun temporal horretan, ba, Julenek behar izan zuen lehenetsi, ba, oso gauza serioa eta oso beharrezkoa zela frontoi korapilatsu batean eta bozgorailu korapilatsu batzuekin kontzertu bat duintasun minimoaren lerrotan kokatzea. Nahikoa lan bazuen. Ba, hortik aukera pixkatxo bat bazuen Korrika gero etortzeko, bere kuadrillakoak han bistan nituelako nik, o kuadrillakoak, o lagunak edo ezagunak behintzat, berak esango duenaren arabera. Baina horixe, partidu polita izan zela, esperientzia polita izan zela, egia da, bueno, asko ez naizela joango frontoietara. Baina, bueno, noizean behin egitea horrelakoa gustatzen zait. 'Cause we've time to give, and I'm feeling it so much more. Open up the door. Ba, nere maite duta lagun zaharrekin elkartzea. Atzo Iruñera hurbildu nintzen, egun ederra pasa nuen, laba sarearen, bueno, laba berri horretan aritu nintzen, kafetxoa hartu, ba, hainbat liburu irakurtzen, ze baditugu lanak Durangorako pilatuta, eta gero ba, geratu nintzen lagun batekin, haren bikotearekin, kontatu zizkidaten euren bizitzari buruzkoak, bueno, sakontasun dexentean, baita nik eurei ere, eta gogoratu genuen nola duela aste bete edo nahiko bolo-bolo ibili den artikulu bat esaten zuena ja ez dugula gure lagunekin denbora elkarbanatzen geratzen garela laburpena, gure bizitzaren laburpenak egiteko. Bueno, ba, guk aspaldiko partez tarteka audio luze eta sakonak elkarbanatzen ditugu, baina atzo ba, aurrez aurre aritu ginen, eta gustora asko aritu ginen egia esan, gerora beste euskal idazle batekin topatu ginen laban, hura gure konversazioari oso adi jarraiki ari zen, eta gonbidatu genuen gure mahaian eseritzera, eta eseri zen, eta oso gustora aritu ginen, bai, Juan Luis Larrazarekin hizketan, eta bueno, ba, nahiko egun borobila izan zen, azkenean luzatu ere luzatu egin ginen, etxera bueltan berandu xamar heldu nintzen, baina bai, aspaldiko lagunekin, aspaldiko partez denbora luzeak hartze hori gauza ederra iruditzen zait, eta atzo ba, horrelaxe gozatu genuen. Stay with you a while. Entzuleok goizeko 10:42 luzetxo joan zaizkigu gaur maite dutak eta gabonetako kontu hauek, baina bagoaz gaurko gure lehen gonbidatua zuei aurkeztera. Hementxe zarete bai bigarren kafean, Naiz Irratian. Keep calm and bigarren kafea. Tortura atzo, gaur eta bihar da. Horixe da liburu honen abiapuntuetako bat. Hala dio Sorginak putak terroristak izeneko liburuaren atzekaldeak. Hala aurkezten du Olatz Dañobeitiak behar bati erantzun nahian sortu den lana. Eguzkiak itzali ditu. Lehen orritik hotzikarak sentitzeko esaldiz beteriko liburu honek Euskal Herriko gatazka politiko armatuan borrokatu diren emakume torturatuek pairatutako bortxa berezitua aztertzeko eta kokatzeko marko feminista bat sortu nahi izan du. Lan zail eta gogor hau egiteko ariketa kolektiboa egin dute eta elkarlanean gauzatu dute liburu hau idazteko bidea. Orain arte isilpean mantendu diren testigantza asko jasoz eta ikuspegi feminista batetik landuz sortutako liburuaren inguruan hitz egiteko, gaur gurean da Olatz Dañobeitia Zeballos. Egun on eta ongi etorri Olatz. Egun on. Egun on, Olatz. Lehenik eta behin, bai, eskatu nahi nizukela, ez dela erraza izango hau, baina, liburua nola deskribatuko zenukeen hitz gutxitan, bertan zer topatuko duen irakurleak? Esango nuke ez dela testigantza liburu bat, eta, dala liburu bat, marko teoriko bat edo interpretatu nahi duena apur bat, Euskal Herriko, torturan genero ikuspegitik edo ikuspegi feminista batetik, ze gertatu den Ze gertatu den, ez? Liburuak lau atal ditu, sarreran ba, kokatzen da Emaginek zergaitik abiatzen duen ez bakarrik liburu hau, baizik eta baita ere lan lerro oso bat. Ze orain aurki otsailaren 7an ere jardunaldi batzuk egingo ditugu, bai, gai honekin jarraitzeko. Liburuak dauka ere genealogia bat, atal bat, liburu honetako ekarpenak, ez direlako zerotik abiatzen, ez da, hor urte luzez, hainbat pertsona, mugimendu feministako elkarte ezberdinak, torturaren aurkako, bai, kide ezberdinak, edo pertsona, ez, Eva Forest bat bezala, ez, pertsona zehatzak ere, aritu direlako, tortura ikuspegi feministatik aztertu nahirik, ez. Baina bereziki esandakoa, marko teoriko moduko bat, eskaintzen du, bueno, ez, liburua nire doktore tesian oinarritzen da, maila handi batean, eta horrela eskatu zitzaigulako, ez da. Olatz, aipatu duzu, ez? Bueno, pertsona, talde, ezberdinak aipatu dituzu, baina, bueno, pixka bat sartuko gara lehenik eta behin, bueno, ze helbururekin sortzen den proiektu hau, nola garatzen den pixka bat bide hau. Bai, hor, Nafarroako torturatuen sare inguruan, zebiltzan edo dabiltzan, feminista batzuk, adierazitako premiatik abiatzen da, bai? Eta, premia horretan dago, ez dela horren beste testigatzen bilduma bat egitearen beharra, azken finean bai haiek eta, bueno, ez, proiektu honetan parte hartu dugun gehienok bat gatozelako, testigantzak, asko eman dira, kostata eman dira, eta agian, aurrerantzean, ongi pentsatzekoa da, zer, noiz, nori eta nola eta zertarako, ez, ematen diren testigantzak, eta agian une honetan gehiago gaudela, bueno, ez, espazio batzuetan bederen, ez, beste gai batzuen inguruan hitz egiteko, ez, gertatutako horren gainean aritzeko, torturatu bakoitzak egin dituen bideak, nola bizi duen egoera guzti hori, ezin da gure testuingurua, ez? 5-10 egun horietatik, landa, ez da? Eta, hortik abiatzen da premia, beraiek proposatzen diote Emagini, eta, bueno, ez, bai beraiek, bai Emaginek, bai nik, hor, aldez aurretikako harreman bat bageneukan, eta, hortik sortu zen, liburua, ez? Eta horregaitik ere liburuan ez dugu testigantzari jasotzen, baina bai dago atal bat, lehen ez dudan aipatu, Leire Ibargurenek, Emagineko kideak ere, egin zuena, eta saiatu izan garena da, benetazko testigantzetan edo bizipenetan, oinarritutako relato fikzionatu bat egitea. Nolabait, urte luzez, hamarkada luzez, Euskal Herrian bizi zen den paisaia edo torturari lotutako testuinguru hori jaso nahirik. Baina ez horiek, modu batera edo bestela, ez, polizi etxeetan amaitu dugun ona, bakarrik baizik eta ere paisaia horretan egon dira bildur horrekin bizi izan diren, zientoka pertsona eta emakume, ez? Baita ere, gure aideak eta gure ingurune, soziopolitikoak, ez? Eta, horixe islatu nahi izan dugu. Bai, ze, Olatz, aipatu duzun, Leireren atal horrek, nik esan dut hasieran, ez, hotzikarak sortzen dituela liburuak noizean behin, nik aitortu behar dizut Leireren, zati hori irakurtzen ari nintzenean, momenturen batean edo, malkoren batek ere eskapo egin zidala, eta gehiago zen esaten duzun hori, ez, momentuan sentitzen nintzelako kanpoko, parte, sentitzen nintzelako, hori, ahaideak sentitzen zuen hori, sentitzen ari nintzen, eta bazen, agian ikuspuntu bat jendeak ez duena kontuan hartzen, ez? Ze beldur militatzen jarraitzeko, horrelako tortura kasuak gertatzen ari diren. uneetan, edo bai, horrelako sentsazioak. Eta suposatzen dut, bueno, ba, aipatu duzu testigantzak jasotzea ez dela izan liburu hau egiteko bidea, zein izan da bide hori, nola garatu duzue proiektu hau? Bai, ba, bidea, bueno, ez, lehenengo abiapuntua izan zan aipatutakoa, ez da, hor, bueno, eskaera, proposamen, interpelazioa esango dugu, ez da, eta, bueno, hor, ba, elkartu ginen, ba, Emagineko kideak, baita ere, ez, feminista, tortura bizi izan duten feminista batzuk, ba, gai honen inguruan premia ere, ez da, modu batera edo bestela adierazten ibili direnak, eta ba, hasi ginen pentsatzen, ba, bueno, ba, zein den premia, nola ez, ez zegoen argi ere, liburu bat izan bazen edo ez, bai, irekita egon ginen formatu ezberdinetara, baina, bueno, ez, hori ja zehaztu zen marko teoriko moduko bat izango zela, eta liburu forma hartuko zuela, eta hortik, bueno, ba, nire doktore tesira joan, eta, bueno, lehen zirriborro bat egin genuen, hor jardunaldi batzuk antolatu genituen, ez soilik tortura bizi izan duten emakumeekin, baizik eta hor gonbidatu genituen ere mugimendu feministako kide ezberdinak, baita ere, ba, torturaren aurkako edo torturaren testuinguru horri lotuta, ba, bizi izan dutenak psikologiatik, bizi izan dutenak zuzenbidetik, bizi izan dutenak ezker abertzaletik, bueno, ez? Eremu ezberdinetatik bizi izan dutenak, eta gero gonbidatu genituen ere hiru autore edo hiru ez dakit ez kide feminista landu dutenak ere ba, gaia teorikoki, ezta, Nerea Barjola, Irantzu Mendia eta Joana Etxano, bakoitzak ikuspegi ezberdinetatik, eta ez akaso zehazki Euskal Herriko tortura, baina bai, ez, bueno, ba, torturaren edo beldurraren, ez da, baixuaren helburuen inguruan, edo reparazioaren inguruan, edo emakumeon giza eskubideen inguruan, ba, hausnartu dutelako hiru kide horiek, eta, bueno, ba, jardunaldi horietan hainbat ekarpen egin ziren, ekarpen horiek jaso genituen, eztabaidatu genituen, eta gero, ba, horietxek, josi ditugu liburuan, ez da? Gaur egun, bueno, prozesu horrek guztiak ekarri du gaur egun, Sorginak putak terroristak, indarkeria matxistaren ertzak, tortura politikoa edo izeneko liburu honetara, eskuartean daukagun liburura, hiru hitz horiek, sorginak putak terroristak, oso potenteak dira elkarrekin oraindik eta potenteago, zergatik zehazki horiek? Ba, bitu, hasieran izan baziren gehiago. Hor gehitu ahal diogu, basak, gehitu ahal diogu gorriak, gehitu ahal diogu, bueno, bai, eroak, bai, garai historikoaren arabera, sorgina putak terroristak, ez, tamalez delako, bueno, ba, violentzia politikoaren eta violentzia matxistaren, ba, genealogia, ba, beldurgarri bat, ez? Zergaitik izenburu hori, ba, bueno, liburuan lantzen du nolabait, ba, tortura, hau da, tortura posible izateko baldintzak eman behar dira, eta baldintzak zerikusia dute, ba, impunitateekin, bai, impunitatearekin, impunitate patriarkalarekin, ez, bestelako impunitateekin ere, eta impunitate horiek lortzeko, ba, ez, norabait legitimitatea landu behar da, bai, legitimitate soziala inkluso, ez, eta horrek esan nahi du, ba, eraiki behar dela, komunitate bat, torturagarri bezala, bai? Eta horrek esan nahi du deshumanizatu egin behar dela, bai? Nolabait giza eskubidez desjabetzeko, bai? Ba, gizatasun hori ebatzi behar zaio, ez? Eta, bueno, pues hori egiteko, tresna ezberdinak egon izan dira Euskal Herrian, bai, eta eraiki dira, ba, azken finean sorginak, terroristak edo putak direlako eraikuntza, ez da? Eraikuntza, soziopolitiko, polizial, incluso ez judizial, garaiaren arabera, ezberdinak, eta, bueno, ba, horrek funtzionatzen du nolabait torturagarri bihurtzeko komunidade Oso bat. Eta azpimarratu nahi genuen, ba, eraikuntza horiek oso lotuta egon direla historikoki, ba, helburu eliteez, ekonomiko eta politikoak izan dituzten helburuei, baina baita ere genero marka izugarria daukatela, bai? Eta ikuspegi horretatik ere eraiki izan direla, ez? Ba, putak berak oso ondo adierazten duen bezala, ez? Putak hori da nolabait emakumeen jarrera, portaera, pentsaera, disiplinatzeko eta arautzeko modu bat, ez? Eta Olatz, hau guztia kontuan hartuta egia da gaian sartzea oso gai potoloa dela eta milaka adar dituela, baina pixkatxo bat sartzea gustatuko litzaidake, ba, bueno, aipatzen da, ez, liburuaren hasiera hasieratik, tortura kasu guzti hauek badituztela bi indarkeria nagusi edo torturak beraiek daudela bi indarkerietan oinarrituta, ez da? Zein dira? Bai, hori da liburuko tesi nagusia, bai. Indarkeria politikoa eta bigarrena indarkeria matxista. Eta, bueno, ez, akaso de Euskal Herrian, ez, torturaren ziklo luze hau, ba, gehienetan, ba, indarkeria politikoaren ikuspegitik, ez da, estatuek erabiltzen duten indarkeria politikoaren ikuspegitik aztertu izan da, eta gu bat gatoz, esan nahi dut, estatuak bere sorreratik, bai, dakar berakin aukera hori, bai, Erdi Aroan publikoki ezartzen zan zigor hori, eta Erdi Arotik landa, bai, estatu modernoekin batera, alde ez publikora igarotzen da, baina aldi berean ere jazarria denak ezagutu behar du, ezta, aukera hori dagola, ez, mehatxu hori dagola. Eta edozein estatuk, ba, ez, mehatxatuta ikusten duenean bere ordena politikoa aplikatzen du, bai, disidentzia politikoen aurka. Ba, guri iruditzen zaigu antzeko funtzionamendua duela indarkeria matxistak, bai? Indarkeria matxista gauzatu ahal dute, herritarrek, ez da? Ba, gizartearen 40% gauzatu ahal du, baina baita ere estatuek, bai? Hori oso hurbilean dugu, bueno, sorgina Isabera dugu, baina oso hurbilean dugu frankismoko aro guztia, ez? Hau da, estatua bihurtzen da violentzia matxista horren, ez soilik violentzia egiturazkoa eta simbolikoa, baizik eta baita ere violentzia zuzenaren eragine, ba, ez nolabait, erailketa, tortura eta espetxearen, bidez besteak beste, ez. Eta, pues, violentzia honek antzera, ez da, funtzionatzen du, da, genero ordena arriskuan ikusten denean, pues, aktibatzen da. Bai, mehatxatua ikusten denean, aktibatzen da violentzia zuzen hori. Eta guri iruditzen zaigu, ba, hori ere gertatu dela Euskal Herrian, bai? Eta beraz horrek esan nahi du, genero ordena ere kolokan ezarri dela, ez? Eta beraz, ba, gatazka politiko armatuaren itzalean edo paraleloan ere ez, beste gatazka, ez? Genero gatazka indartsu bat, egon dela, ez? Eta, bueno, zentzu horretan, tortura erabili nahi izan dela, ba, gizontasunak eta emetasunak patriarkatutik gertuago dauden ereduetara lerratzeko bide bezala. Eta noski, emakumeok partaidetza politikotik aldentzeko, ezta? Eta etxera itzularazteko bitarteko bezala. Ez dakit hori apur bat, labur edo saiatu naiz liburuaren tesi nagusia. Baina ez bakarra, Bai, oso argi azaldu duzu Olatz, nahiz eta zaila izan, eta gainera esango nuke badela, ez, beste puntu bat liburuan ere aipatzen dena, emakumeen kasuan tortura jasandako emakumeek, bueno, komentatzen denez edo, uste dutela haiek jasandako torturak agian xumeagoak direla, edo ez direla, gizonezkoenak bezain besteinainokoak izan, hori gertatu da, ez da, historian zehar, sinismen hori izan du jendeak. Bai, hori bai agertzen da askotan bileretan, edo bai, nik testigantzak ere aztertu nituenean doktoretzarako agertzen da, eta bueno, agian ez kasu guztietan, ezin dugu zan hori horrela izan denik, edo emakume guztiak ere horrela bizi izan dugunik. Baina, bueno, ez, Gehiago igual garrantzi gehiago du horren atzean zer dagoen, ez? Eta, claro, alde batetik dago, ba, emakumeok bigarren mailako militante bezala, ez? Eraikiak izan garela gure espazio militanteetan, bai, hasteko, gero bestalde batetik torturaren genero erregimen horretan ere, poliziak, ez dakit, lehen planoan gehiago zegoen gure emetasuna, gure militantzia hori baino, bai? Hau da, sujeto politiko bezala, ez aitortza hori ez da horren beste gauzatu, ezta? Edo ezabatu nahi izan da, eta horrekin batera bai, ba, zera ez, zera, jazarpen sexuala edo psikologikoa, plano genero marko horri lotuta, oso intentsoa izan da, emakumeen kasuan, ez? Orduan, bueno, horrek nolabait eragin dezake pertzepzio bat emakumeengan, ba, beraien, ez, edo, ez dakit, ez, pertsona batzuei eraman aldi esatera, ai, ba, agian, ez, ba, nire torturak, xumeagoak, izan dira. Claro, hor kontutan izan behar dugu ere, ba, normalizatuta dugula violentzia matxista, bai, egunerokoan kalean, bai, hainbat jazarpen naturalizatuta ditugu, normalizatuta ditugu, eta torturaren kasuarekin hori gertatu da, ez? Torturan egondako violentzia matxista hori torturaren pakaren barruan, ez? Sartzen zen eta normaltzat jotzen zen, ez da? Hainbat irain, hainbat presio, hainbat jazarpen, ez da? Orduan, ba, norberak ere, ba, bueno, garrantzia kendu dakioke eta bar, ez? Eta bai, emakume askotan aipatzen da, bueno, nik gogoratzen du doktore tesian, eta Barkatu, konexioa galdu dugu momentu batean, segituan berreskuratuko dugu entzuleok eta egingo dugu salto gure estudio zentraletara segituan azken ordukoaren bila, baina konexio hori berreskuratuta jarraituko dugu Olatzekin hizketan, bai Olatz jarraitu barkatu. Bai, horixe, ba, kasu askotan asko esaten zutela, bai, atxilotu osteko beraien testigantzetan, ba, hainbat eta hainbat gauza, ba, ez zituztela, ba, jartzen ere horregatik, ez? Olatz, egia da, gaiak aipatu dugu, ez? Badituela milaka adar eta ba, horien artean topatu ditzakegu ba, mugimendu feministak tortura hauek aitortzearen inguruko ba, hainbat atal, bada ere ba, isiltasunaren eta isolamenduaren inguruko beste alderdi batzuk edota komunikabideek hau nola landu duten ere aurki dezakegu eta beste milaka eta milaka gai topatu daitezke bertan, potoloak direnak eta agian oraintxe bertan denbora ez digunak emango lantzeko, bai, eskerrak eman nahi nizkizukela Olatz, hau pixkat errazago ulertzen laguntzeagatik eta liburu hau aurkezteagatik, bai aipatu nahi nizula edo bukatzeko komentatu nahi nizula, ez? Bueno, liburuan agertzen dela, ez? Francok aldarrikatu zuen bake sozial hori, bake espainolista, imperialista, klasista, arrazista eta matxista hori urratzen jarraitzeko gonbidapena dioela, bueno, dela dio liburu honek, eta espero dugu hala izatea, Olatz. Bai, geuk ere horrela espero dugu, liburuaren helburu bat delako ere lehenengoa da tortura bizi izan duten pertsonentzako, ez, ba, baliagarria izatea, baina gero oso zuzenduta dago euskal gizarteari, eta, bueno, mugimendu ezberdinei bai, torturaren aurkako mugimenduari, eta baita ere mugimendu feministari, ez da, iruditzen zaigu hor dagoela, ez da, bueno, euskal jendarteak ardura hartu behar duela gai honekiko eta badagokiola torturak utzi dituen genero ondorioak, ondorio politikoak, kulturalak eta sozialak desegitea, ez da, eta lantzea, eta horixe da. Ba, eskerrak eman behar dizkiogu Olatz Dañobeitia Zeballosi, azken minutuetan entzuten aritu zarete sorginak, putak, terroristak, indarkeria matxistaren ertzak, tortura politikoa, Txalapartak argitaratutako liburu hau entzuleok, inork interesik badu ere, ba, zuzenean ale baten bila jo ale izateko. Olatz Dañobeitia mila esker eta laster arte. Zeueri. Eta bagoaz Bilbora azken ordukoaren bila zuzen zuzenean entzuleok, Itxaso Leon lankidea hantxe dugu eta Itxaso egun on. Kaixo egunon, ba, azken ordukoari so, aipatu dezakegu Lakuako gobernuak Francesca Albanese Nazio Batuen erakundeko Palestinako lurralde okupatuetarako errelatore bereziari emango diola René Cassin 2025 giza eskubideen saria oinarrizko eskubideen eta nazioarteko zuzenbide humanitarioaren defentsan tinko aritzeagatik. Aitorpen horrekin epaimahaiak bere ibilbide profesionala eta independentzia aintzat hartu eta balioetsi nahi izan ditu. Epaimahaiak adierazi duenez, legezkotasunaren, justiziaren eta giza duintasunaren printzipioek gidatuta okupazioak eta gatazkak eragindako pertsonen egoera ikusarazten lagundu du, baita kontuak ematea eta eskubide unibertsalak benetan errespetatzea sustatzen ere. Lakuak gogorarazi duenez, René Cassin saria 2003an sortu zen giza eskubideen aldeko jarduera nabarmenak publikoki aitortzeko helburuarekin. Eta aipatuko dugu ere Elisa Moulia aktoreak Iñigo Errejón diputatu ohiaren aurkako epaiketa irekitzea eta sexu abusu delitu jarraituagatik 3 urteko kartzela zigorra ezartzea eskatu duela. Akusazio idatzian 30.000 euroko kalte-ordaina ematera kondenatzea eskatu du, kalte moralengatik eta sexu abusuaren ondorioz jasandako kalteengatik edo subsidiarioki hala badagokio betearazpen fasean dagoen horrengatik. Akusatuaren aurkako erantzukizun zibileko pieza banandua irekitzeko ere eskatu du aktoreak, baita fidantza ordaintzeko ere eta ordaintzen ez bada eginbideak egiteko haren ondare egoera jakiteko. Gogora ekarriko dugu Errejonek ukatu egin zuela gertatutakoa eta auzipetzearen aurkako helegitea jarri zuela. 2021ko urriko gau batean aktorearen aurka ustez egin zuen sexu eraso delitu horrengatik erruduntasun zantzu minimorik ez dagoela iritzita. Hauexek azken ordu honetan jaso ditugunak, 12etan jarraituko dugu informazioaren berri ematen. Eskerrik asko ba Itxaso Leon, bagoaz aurrera hementxe bigarren kafearekin eta esandakoa, ba eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugula hementxe zuekin Naiz irratian. Bagoaz aurrera bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez da honen bale, entretenitzen gera biok bebalde. Frenorik gabe, talapanera, norabiderik gabeko bela. Batzutan negar, bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, goizero, batzuetan ero ta bestetan bero. Onddotan bezala, txarra den lekuan ona ere bada. Entzuleok salda badago eta aspaldi saldarik gabe ibili gara, nahiz eta hotzak salda ere ba, beharrezko egin duen azken aldian Euskal Herrian, baina Euskal Herritik urrun ibili da Lander Kornago, eta bueltan iritsi bezain pronto esan digu, ei gazteok, bueltan naiz eta, bale, ba, etorri gurera. Lander Cornago, egun on. Egun on, aspaldiko. Egun on, aspaldiko. Aspaldiko esango nuke oso ondo. Ibili zara urrun xamarrean. Bai, bueltan ibili gea, bai, Tailandiatikan ibili gea. 2 astetxo, han gastronomia dastatzen, jendeakin murgiltzen, eta bueno, gaur pixkat hozta hitz egingo dugu, ez? Pixkat, hitz egingo dugu Tailandian itan gastronomia, eta gero ba, pixkat konparatuko dugu ba, Euskal Herri mailan baita guk ite duguna, ez? Bere antzekotasunak eta ezberdintasunak ikusten. Nork esango liguke, Tailandiako sukaldaritzak eta euskal sukaldaritzak antzekotasunak dituenik, baina Lander Cornagok topatu ditu eta, bueno, ba, bera gastronomo eta sukaldari den heinean, ba, jakin du hor, nolabait aztertzen. Ba zuzen zuzenean, nola esango genuke, batetik ikusiko bagenu Tailandiako sukaldaritzak guri burura datorkiguna da, sukaldaritza oso koloretsua. Espeziek sortzen duten sukaldaritza koloretsua nolabait, ez? Bai, niri etortzen zait mangoa, eta etortzen zait arroza eta pad thai. Hortikan bai joa, hortikan bai joa. Gorri asko, Hortikan bai joa. berdea ere bai, Berdea ere bai. Bai, azkenen hoi, guk hemen ezautzen duguna, ba, fruta dira, ba, mangoa, kokoa, platanoa, hoi oso tropikala dienak, eta azkenen pad thaia da hemen gehien ezautzen duguna, baina bueno, gauza gehiago de han jateia, han jateia. Eta bai, oso, da sukaldari, mota bat, oso ikusgarria, belar askokin, ez hain espeziek ez dute beraiek hainbeste erabiltzen, baizik eta bai belarra, bai, pikante ezberdinak erabiltzen dituzte, eta azken da sukaldari mota bat, oso freskoa. Osea, bai, jaten bai, klimangatikan eta dena, ba, oso fresko puntua ematei, bai, plater guztiai. Bai, nolabait zapore azidoak edo zitriko horiek Bai, ere zitriko agertzen dira horiek, asko. pikantea, umami, oso gazia, gozoa. Azkenen, ezautze diteun bost kontzeptu horiek, ba, gazi, gozo, pikante, umami, guzti hori beti plater baten sartzeue. Ez dago plater bat da gozogoa bestea baino, gatzigoa bestea baino, pikantea bestea baino, dena berdinen sartzeue. Hori da. Beraz, Tailandiako sukaldaritzaren inguruan hori nabarmenduko genuke, horrela labur-laburrean esango bagenu, baina aldiz, euskal sukaldaritzak berriz bagaramatza beste soiltasun batera, ez? Eta igual zaporen, Bai, beste, ez dakit, abaniko horretan, aukeren horietan, batzuk edo besteak aukeratzeko Bai, hori da, gehiago, ez? azkenen pixka bat, hoi separatu bezala ite dugu, ez? Ba, dazkau plater batzuk non gozoa dia, beste batzuk ba, gatz puntu hori dakatena, beste batzuk ba, bo, pikanta guk ez dugu erabiltzen, asko, baizik eta igual, bixuguan ite dugu errefritua, ba, gindila hoi sartze jau, pikantzio hoi, baino Pentsa, gure, ez dakit, espezie minen edo pikanteen, adibide garbienetakoa, igual, ezpeleteko piperra izango litzateke, Bai. eta ez du pikatzen. Eta ez du pikatzen. Oso arina da, ez? Han hitz egiten, esaten ziguen, pipar mota ezberdinak 150 baino gehiago dazkatela eta erabiltzen beraiek. Dakate abaniko bat Hori Tailandian. Hori Tailandian. Dakate abaniko bat, ba, ikaragarria, guk ez dakiguna, guk azkenen egite dugu, ezpeleta erabiltze dugu, eta ja gutzako da kisto pikantea da batzuk ja esate digue, ostia, ez erabili hainbeste, no sé qué, beraiek 150 baino txile, pipar ezberdina erabiltze dugu. Eta hala eta guztiz ere Lander Cornagoak topatu ditu antzekotasunak gure sukaldaritza, ez dakit esango dugu, soilagoa den, honetan, Tailandiako sukaldaritzarekin. Bai, azkenen, jo, tailandiar, gastronomia eta gurea azken biak oso sinplea dira. Osea, esan nahi dut, bai dakate produktun errespetu bat, depende nun, baita, osea, joten baldin bazea Bangkokeko kaletikan da ikusten baldin bazu garaje bat, nun sukalde bat dakan sartuta, eta dago hor, gizon bat, argi gabe sukaldatzen. Esperientzia izan daiteke, oso aberasgarria, baina produktuaren errespetua akaso ez hainbeste. Seguruenik hor jaten baldin bazu da, igual jatezun pad thaiik hoberena, baina igual hurrengo unen, ba, pixkat igual gaizki pasatzen zu. Eta gainera, horrelako herrialdetan kontraste festa ikaragarria da, ni Bangkoken ez naiz egon, baina Hong Kongen, bertan, egon zintezken garagardo batengatik 15 euro ordaintzen, dorre baten azotean, oso leku lujoso batean, baina han kale hartan, kale hartara iristen perpendikular batean arratoiak alde batetik bestera zebiltzala, jan 13 eurotan, eta ondo. Bai, azbia, da gu jun ginen, Poton izenun jatetxe bat da, izar Michelin bat da, dakana, dala, hola, jatetxe bat torre bat dana, 5 pixuko jatetxe bat, bueno, una, pf, esaten bezala, una bilbainada, esaten bezala. Eta hoi jate, jo, izan egin genuen menua, eta menua aldaketan izan zen 300 euroko menu bat, ez? Ba, kiston menua, dena ikaragarria, kiston atentzioa. Eta, gero hoi, goize izan zan, eta gauez jun ginen, ba, hoi Chinatowneko lekuan zeon, jun ginen hantikan, eta justu jatetxen aldamenean postutxo bat zeon, 2 eurogatikan, afaltzen zenuela, eta janaria esaten zenuen, jo, eske, hau ikaragarria baita, osea, jan geu, nivel berdinen jan deu, baina, bueno, bai, baten dakazu, ba, atentzio bat, maridaje bat, beste guztia, eta beste baten dakazu, pad thai bat, nun plastikozko poltsa baten jartzen dizue pad thaia directamente, da hartzezu, palilloak hartu, da handikan jatezu da nivela, gutzako oso antzekoa zan, ez? Ba, bai zaporez, bai kontrastez, bai dena oso antzekoa zan, ez? Eta, horrekin esan dugu, azkenen beraien tradizioa eta nortasuna gu bezala asko mantentzeuela beraien egunerokotasunen, jatze duten edo kontsumitze duten, elikagaietan, ez? Bi sukaldari mota hauek bere lurralde eta kulturaren historia bat kontantzeue, eta, azkenen bai igual tailandiarra bai, ba, klimai eta bai erlijioai bai, asko lotuta dago, eta adibidez gu, ba, bai arrantza, abeltzaintza baita, eta mendiakin asko lotze dugu, ez, gure gastronomia. Eta bai hor ikusi genuen, ba, jo, tradizioa, oso finkauta daola beraien gastronomia. Azkenen beraiekin hitz egiten, batzuekin hitz egiten, esate ziguen, jatetxe hontan egiten zutena, ba, ez zuela ulertzen. Ze azkenen jatetxea da tradizioaz,. ba, aberasten zen jatetxe bat, baina bai modernitate puntu hori ematen ziona, eta hango jendea askok ez zuen ulertzen ze egiten zun. Ba, justu hemen baita holako zeozer gertatzea. Justu baldin bazua batzekin hitz egiten, ba, jo, bai, izarra hau, ba, ondo jatea, baina ez dut ulertzen. Baina ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Oh, noski. Oso arraroa da niretzako. Ba, han baita berdina gertatzea. Eta azkenen baita behaiek gu bezala zaporen oreka lortu nahi du, ez? Azkenen behaien klima hain beroa dan, hain kiston hezetasuna dago han, behaien zaporek, ba, orekatzeko modua azkenen alinatzeko modu horrekin garatzeko, ez? Ez? Azkenen behaien gastronomia da, jo, eske ikusten, haste ikusten da oso sinplea da, azkenen ikusten duzu arrozakin egindako zeoze, bai, o bai arroza edo bai pad thaiko fideo batzuk, proteina bat, bai oilaskoa, bai arraia, edozein proteina, bai erabiltzen duena, eta gero beste guztia sartze da alinatzeko zeoze da, bai belarrak, bai, ba, arrain saltxa, soja saltxa baita, pikante mota guzti horiek, belimak, holako gauza dena, alinatzekoa. Azkenen bestela oso gastronomia oso zozoa da. Azkenen erabiltzen baldin baduzu fideo batzuk eta proteina bat, ba, azkenen da, oso, ba, hoi, oso sinplea eta azkenen erabiltze guzti hori erabiltze hue, alinatzeko. Guk baita hoi erabiltze dugu, baino depende ze kasutan. Baita, adibidez, arrai bat jaten baldin bazu, ba, azkenen bere limoi puntua daka, bere belar puntua dazka baita, Ozpinarekin joka dezakegu, batxuri ozpindu hori, ez? Hori da. Eta azkenen hoi gure, ba, hoi, antzekotasunetariko bat izango da gure gastronomia. Baino bai, baita oso ezberdina die, oso ezberdina geala. Ez gehien bat gastronomia edo jateko zaporekin jolasteko, baizik eta kontsumitzeko modun. Azkenen tailandesa kalen jateu. Osea, eta gu mahaien eseritzen eta gu mahaien eseritzen. Bai. Bueno, ba, ezberdintasunak ere hasiko gara aletzen, nonbait, bueno, ba, lehenengo ezberdintasuna ere irudikatzen ari gara, ez? Kontsumitzeko modu hori, kalea eta aterpea, eseri eta mahaiaren inguruko kultura eta bueno, ba, pixkat kaletiarragoa den kontsumitzeko modua, baina nik galdetu nahi nizun, Lander, Japoniako sukaldaritzan esaterako lehen aipatu dituzu, ez, batzutan, pad thai egiterakoan, bai, belarrak eta bar, baina arrain, saltxa edo salda edo horrelako, ba, fume modukoak edo ez, ez dakit erabiltzen diren? Ez da fumeta, arrain saltxa, bueno, ba, pixkat kontestuan jartzeko, arrain saltxa esatzen dunen da, arrai fermentatu saltxa bat. Non jartzen da arraia pote baten gatzakin, eta hor uzten da urte batez, Horra zijoan nere galdera. Japoniako sukaldaritzan ikusi dugu, ba, salda batzuk ordu eta egunetan eta egosten eta egiten direla, hemen kozinatu baino fermentatuz edo eta bai, denbora luzez. Fermentatuz, eta bai, batzuk, salda batzuk erabiltzen dituzte baita, baino ohikoena da, hain, claro, hain gastronomia azkarra da, non, tailandiarra 5 minututan jateu, kalen, edozein lekutan, ez daukala denbora salda batekin ibiltzeko, eta horrela, ez da ere ohituta holako gauza jaten. Orduan, alinatzeko metodo horiek dira metodo azkarrak, bai, ba, adibidez, arrain saltxarekin. Dala arrain saltxa fermentatu bat, ba, igual urte batez, egoteala gatzetan sartuta arraia, eta horiek erabiltzen dugu, alinatzeko dena. Baina salda, guk ezautze deun salda bezala, plater batzuk bai egiteko erabiltze duela, baino ez da ohikoena han. Ados, ados. Tira, ba, bueno, horrelako alde batzuk ere hasi gara, aletzen eta erakusten, baina jarraitu nahi dugu nolabait, bueno, ba, kontatu dizuegulako, ez? Bueno, Lander Cornago ari zaigu kontatzen, badaudela antzekotasun batzuk edo berak identifikatu dituela, ba, bai tradizio eta nortasunari dagokionez, produktuarekiko errespetuari dagokionez, eta bar, ba, antzekotasun batzuk Tailandiako eta Euskal Herriko sukaldaritzaren inguruan, baina desberdintasunak ere agerikoak dira, hasita zaporen profiletatik edo. Bai, azken, oi, dena dijoa oso ligauta behaien klima eta kontsumitzeko moduengatikan, ez? Azkenen behaien Tailandiako zapore perfila bada gazi oso azido pikantea plater baten bertan sartuta. Osea, jute zea edozein lekutan jatezu da. Pixkat ikusten da zure ejerzizio mentala egiten hasten baldin bazea ikusteko ze zapore perfila dago plater horretan, loko bihurtzen zea, osea, ikusten duzu gazia dagoela, gozoa dagoela, gero pikantea etortzen zaizu, umamia dakala, daka abaniko guztia plater baten sartuta. Hoi hobego txarra da, ba, bueno, azkenen bai kontsumitzeko era da, eta beraiek egindako gastronomi mundun sartuta dauna da, ez? Eta guk azkenen baita, ba, gure zapore naturalagoa gustatzen zaigu. Azkenen gu ez gare ohituta horta, eta lehenengo 5 egunetan, ba, edozer gauzakin flipa dituzu, esatezu, hostia, hau da ikaragarria, baina ja seigarrengoan esatezu, jo, igual gustatuko litzaidake, ba, yo qué sé, lechuga hosto hau, ba, pixka lechuga zaporea baita eukitzea, ez? Eta hori baita, oso kontraste arraroa egiten zaigu. Gu gara ere ohituta zapore naturalagoa, ba, espezie gutxi erabiltzea, sinplitasuna, ba, purutasun hoi nagusi bezala errebindikatze deu, eta bai dakate guztiz kontrakoa. Hoi zergatik izango zan, azkenen beraiek baita beraien historikoki kontserbatzeko metodoa ez dute gu bezain, ba, erraza euki, eta beraien, historikoki beraien, helburu printzipala zan, zapore haien maskaratzea. Osea, igual, arraia ja pixkat pasata baldin bada ona, Disimulatzeko. ba, disimulatuko deu, ba, txilekin, limekin, azidokin, gatzakin, gozokin, eta beraien, gastronomia gero hortaz gaur egun ez, bueno, depende, ze lekutan jute zean, batzutan kontuz ibili beharra dau, nun jatezun ta nun ez, eta azkenen beraiek hola, ba, maskaratu eto pixkat, oi, enmaskaratu ditugu, Nik hor ikusten dut nere aitarekin desberdintasuna, nere aitak beti esaten du, orain ere ari zara, saltxa arraroren, batekin, ez? Nere aitak, jango luke, ba, berak, etxean jasotako lechuga, et pixka bat, beran etxean jasotako tomatea, eta, oilaskoa labean bere saltxa horretan. Saltxakin, da, ya eta listo. Eta orduan nik botatzen badiot, ba, gustatzen zaidalako gauzak probatzea, eta nik botatzen badiot ja soja pixka bat zerbait, eta orain ere ari zara saltxarekin, badakizu zertarako den hau guztia. Badakizu hau dena dela, ba, arraiaren, kalitatea, ezkutatzeko, ez da, badakizu dela, ba, agian ez, jaten ari zaren lehenengo osagaia ez dagoelako ona, ez badakizu horrela, eta beti hortxe edukitzen dugu burruka. Bai, a ber, historikoki beti hola izan da. Oain ja, ba, ez, azkenen zue zapore perfila aldatzezu, eta azkenen, ba, goxogo bihurtzezu elikagaia, ez, azkenen oi asko zapore daka hemen, eta Tailandian, ez, baina erabiltzen den modua, bai, ezberdina, Nere etxean ezberdina dela. pixkat izan da alderantzizkoa. Ni ere zaletu nintzen eta ja hori egiten dut, ez esango dut. Nere kuadrillakoek, akatuko nindukete, nik ardo botila arrasto bat ikusten badut sukaldean eta ja inork ez badu edango eta ez dakit zer, hori oilaskoari botatzen diot eta edozer gauzetarako erabiltzen ditut hor topatzen ditudan danak. Nik beti kontatzen dut nere etxean menestra berdura edo barazki menestra edo lekak gorriak direla. Ze nere aita Leonekoa da eta Leongo sukaldaritzan Cácereseko, bueno, laberako piper hautsaren, pimentoiaren, kultura handia dago. Nere aitak denari botatzen dio. Eta nik, claro, barazki menestra hasi nintzen ikusten etxetik kanpo normala, garbia. Ba, pixka bat, atentzioa ematen zidan, esan, ui, hemen, hau zergatik ez da gorria, ez? Eta ez, nere etxean menestrak pikatu egiten du. Ze piper hautsa gainera, badakizue, badagoela mina eta gozoa, edo, bai, pikante dulce deitzen diote. Osea, nere etxean nahastuta daude. Dena bete. 50%ean gozo eta 50%ean min, edo nere aitak gaur egun prestatzen du niretzat nahasketa berezi bat dela 70%, bueno, hiru laurden edo min, eta laurden bat gozo. Gozo. Nik etxean piper hautsa gozo erabiltzen dut ere, eta oilaskoa egiterakoan ere, edo bi, atzo bertan banituen tripakiak garbantzuekin afaltzeko. Niretzako da, plater izarra gainera, baina txorixorik gabe, gustatzen zait garbiak izatea nolabait. Garbia, garbia. Baina horri noski botatzen diot batetik piperra hautse mina, eta bestetik baditut horrelako gatz ezkata batzuk piper hautsaren antzekoak Bai, hautsakin direnak. nahastuta daren nahia. Barkatu, ni atzo negoen etxean, Bai, kapitan general living. horrekin. Eta gaina, Iruñatik bueltan gasolina botatzera gelditu, eta zer eta cecina topatu nuen gasolindegian hantxe. Uf, hau seinale bat da. Bai, ez da seinalea. Buah, cecina pixka eta zeituna batzuk eta tripakiak garbantzuekin, ui, afaria egin nuen atzo, kontatu nahi nuen, barka iezadazue. Baina bai, nere etxean berriz, batzutan izaten da borrokan nere aitari nere amak esaten diola, honi ere bota diozu eta honek ere pikatzen du, ez? Eta, ba, batzutan jendeak espero du menestra batek, ba, ez Ba, ez pikatzea. pikatzea, ez pikatzea. Normala dan bezala. Han Bai, bai. guztiz kontrakoa. Han zoz ez baldin badizu pikatzen, seinale txarra. Seinale txarra. Hoi bai, pikantekin asko jolastu, mota askotakoa, han europear batek oso gaizki pasatzeu. Ja, abisatze dizuet baten batek baldin badaka hor bidai bat preparatuta Tailandia, kontuz pikanteakin, asko pikatzeula, gauzak, asko, asko. Baino, bai dala pikante bat oso berezia. Azkenen pikantea gu gare ohituta dala mina hoi ta jasta, han zaporea dazkate. Han pikantekin eta minekin zapore ezberdina dazkate. Beraien gastronomia asko aberasten duna, ez? Ba, juten baldin bazea Tailandako leku, ba, igual iparraldea, erabiltze due pikante mota bat, ba, igual freskogoa dana, baina igual juten baldin bazea ba, Bangkok zati hortan da, bai dala pikante bat, ba, ja, zakarragoa bezala, ez? Gure osagai tipikoak baita asko aldatzeia, noski. Azkenen Tailandiara, ba, gehien bat belar freskoak erabiltzeu, guk ez deunak erabiltzen, ez? Tailandiar albaka asko erabiltzeu, dala deskubrimentu bat, da hola albaka txiki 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 bat, baina oso aromatikoa, oso ezberdina guk ohituta garen, ba, Mediterraneo aldeko albaka horrekin, koriandroa baita asko asko erabiltzeu, guk ez deuna erabiltzen, perexila baita erabiltzeu, sorpresa. Nekin horrela erabiltzen zuela, baina baita erabiltzeu. Bueno, ez dakit berezkoa duten, baina egia da asiar hego-ekialdera, ez, sudeste asiatiko delako inguru haietara, aspaldi ere, ba, iritsi zirela, ez, Europatik garagardoa egitera, eta beste hainbat kolonia girotara, pentsatzen dut eraman ere eraman zutela. Bai, baina nola ez da zeoze ikuste deuna, han, osea, ez da errepresentatiboa, ez da ikuste, ostia, Eta guretzat jatezu bela, ez, hau berezia da. Eta guretzat hainbesteko zaporea ez duen zerbait, ze gero, ez dakit, Latinoamerikako sukaldaritzan adibidez agertzen da zilantroa, itxuraz antza eduki dezakeena, Bai, antzekoa platerean, dena, baina zapore aldetik oso bestelakoa dena. da. Eta bai, Bai, claro, harritzen guk nau. ikusi genuen da esan, bueno, hau zilantroa izango da, normal, ba, ja, automatikoki ez duzu konexioa egiten de, ostia, perexila da. Ez duzu konexioa egiten, gero probatzen duzu da, esaten duzu, ostia, hau etxea, hau Bai, honek etxea da, hau etxea da. Eta gero badago hor belar bat, niri dexente gustatzen zait, ez dakit nola deitzen zaion ez euskeraz ez gazteleraz, lemongrass edo Lemongrass. Lemongrass, ez. Zitronela, gaztelera zitronela. Hori berez asiarra da, nahiz eta Bai. gero Ameriketan, Asiarra asko hedatu den, baina asiarra da. Asiarra da, asiarra Tailandian ere erabiltzen dute? Bai, asko. Bai, ez? Gehien bat erabiltzen du zopak egiteko. Zopak gero hitz egingo dugu bi errezeta ekarri dizuet, bat dala khao soi esatean errezeta bat, dala zopa antzeko bat, Tailandian iparralden jatena eta bai, lemongrass hoi asko erabiltzen du. Ados, ados. Eta bueno, hoi, esan bezala, ez? Azkenen topagune interesgarrik, ikusi diteu, ezberdintasun asko, asko txokatu zitzena, izan zan baita jute zinala, oi, ba, hainbat postu kaletikan postuk, ezberdinak ikusten, da derrepente ikusten zenuen hor, pum, Michelineko plaka eta esaten zenuen, ai, ke hostia. Ikusten zenuen, hola, joan ginen batea, dala mundu guztin famauta Jai Fei deitzana, dala emakume bat, 86, 87 urteko emakume bat, eski gafa batzukin, eta woken, bai, bai, ikaragarria da, bai, eta da woken, lan egiteunan emakume bat, hola, zar, zar, zarra, eta oi, izar Michelina dakan emakume bat, orain dela kriston urte piakin, da postuka Nola esan duzu izena? Jai Fei. Ta da, kalen ikustezun postu, pff, bai, osea, ez baldin bazu ezautzen, pasatzen zea da, bueno, beste postu Beste bat, beste bat, beste edozein. beste bat. Atentzioa deitzen dala emakume bat, ja, sartuta, bere betaurrekokin, bere wokakin lanen, esaten duzu, ai, bala, hostia, zer da hau? Ta hoi emakume horrekin izar Michelin badaka. Jo. Bai, ta hoi da oso, oso, oso ezberdina. eta igual jute zinen, Txina dauneko edozein lekutatik, da ikusten zen hor plaka bat Plaka Michelin. bat. Eta aizu, bai, hostia, hemen garela akustumbrauta, bai, izar Bai. Michelina dala, como jatetxea, kriston handia, kriston pertsonalakin, ba, kriston gauzekin, han ikusten zenun emakume bat. Seguraski beak ez dakila, izar Michelina dakala, eh. Bai. Seguruenik Ba, ze implikazio daukan, horrek beak, mundu mailan emakume hor, emakume hor gizon horrek egun baten jakin izan, da esan zuen, izar Michelin bat dakazula da esan du, ba, oso ondo, zer da hau? Ta, Ja, zer aldatzen du nere egunerokotasunean, zer da hau, ez? zer da hau? Bai, bai. Ta postu hoitan, esaten nuen bezala, 2, 3, 4 eurogatikan, afaltzen mm perfektua arazoi gabe. Ta, bueno, pixka bukatzen juteko, bi errezeta ekarri zuet. Iñigo apuntatu, Jende lokalekin hitz egindako errezeta, ez da Epa, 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 epa. Googleetikan hartutako errezeta txarra. Nola ez, pad thai bat, pad thaietaz hitz egingo dugu, da pixkat guk gehien ezautzen duguna, ez? Azkenen dala, ba, arroz fideo mota hoitako salteatua, eta gero beste bat, khao soi, ez deuna hainbeste guk ezautzen, bai, hoi esan duguna, ez? Iparralden jatena, eta da, oi, berriz, Arrautz fideo erabiltzen dituzte, ramen motatako fideo horiek, ez du arroza erabiltzen, eta azkenen zopaz egiteana, ez? Ba, bueno, lehenengo da behin, ba, pad thaiaz hitz egingo dugu. Han pad thaia da egunerokotasunen jaten duten zeoze. Osea, azkenen da, ba, bai lanetikan atea, o kaletikan ibili gauez, ba, momentu baten pad thai bat jan, 5 minututan, eta venga, etxea, eta bere bizitza segitzea normal, ez? Azkenen pad thaia da arroz fideo batzuk, basea, edozein lekutan erosten daukaguna, ja hemen ezagutzen deu. Oilasko xerrakin egindakoa edo bai ganbekin egiteana da, tipikoena da ganbekin jatekoa. Hemen kontuan han baldin bazarete kontuz, nun jate zuen pad thaia. Joten baldin bazarete merkatu batea ikusten duzu ganbak lurren botata, ba, igual ez, ez, hostia, igual hemen ez, hemen ez. Pixkat horrekin kontu bai ibili beharra daola, zeren beraien higiene estandarrak estandarrak ez dira gure estandara berdinak, Normalena da ezer ez gertatzea, ez. Ni 2 asteetaz hortaz ibili naiz, jan dut postu txarrenetarikoa jan ditut, ez da ezer gertatu, eta hemen zaude. Eta hemen nago, eta behin gau baten hotelen bertan jan nun, eta gaizki jarri, eta tripak gaizki jarri nintzen. Orduan, bueno, pixka loteria. Eta gero horrelako herrialdetan ere, tripak gaizki edukitzea zerren ondorio den, ba, askotan ez dakizu, ba, ur suministroa ere ez delako izaten onena, hotelean bertan akaso urarekin garbitu dute barazkiren bat eta gertatzen zakezu, horrekin, bueno, pixka kontu zeuki, baino ez jun ez da antiguolako traje horiekin bazkaltzea, porque, bueno, tokatzea baldin bazaizu, tokatzen zaizu, eta ya está, ez. Orduan, esan bezala, arroz fideo hauek, oilasko xerrak edo ganba batzuk, arrautzak, batxuri ale pixka bat, olio pixka bat, normalen on, landare olioak erabiltzen dituzte, normalen ez dute animali olioak erabiltzen, soja brote batzuk, hemen erosteak no zein lekutan, tipula berdea, tipula erosten honen, tipultxoa, ba, berde zati hoi moztuko dugu, erabiliko dugu. Leia, tipulinaren isatsa. Hori da, hori da. Isatsa, ez da nola deitu, hosto berdea, bai. Hosto berdea, horiek isatsa. Hemen intxaur batzuk saltza dazkau, edo kakahuete batzuk baita. Kontuz hemen, mahaikideren bat alergikoa baldin bada, ze fruitule horren alergiak gogorrak izaten dira. Bai, kontuz. Limoia o lima erabiltze dakau, eta hemen bere puntu, ba, bereziena da, pantailaren egituen saltsa, ez? Azkenen erabiltze arrain saltsa, soja puntu bat, azukre beltza erabiltzen dituzte, bai, palma azukrea edo palmitolako azukre bat erabiltzen dituzte, eta aukerakoaz, tamarindo pasta bat. Tamarindo pasta igual pixkat hemen pixka zailagoa da aurkitzea, baina bueno, aurkitzen baldin baduzute baita bere puntua emango jo, ez? Eta piper gorri freskoa edo, hemen hitz egin dugun bezala, ba, piper hautsa baita erabiltzea dezakegu, ez? Azkenen egiteko oso erresa da. Dazkau fideo batzuk, proteina batzuk eta barazki batzuk. Bere orden logikoaz jarraituta, fideoak batzu, normal egiten dakaguna da, ur epeletan sartu fideoak, 20-25 minutu, eta gero minutu pare bat ura irakitzetan sartu, pixka bat baita bere gogortasuna mantentzeko. Gero beste alde batetikan saltsa prestatuko deu, ba, soja, azukrea, arrain saltsa horrekin, han baita, ba, lima sartza dakau, belar batzuk baita sartza dazkau, ja bakoitza bere gustuko balikageekin. Gero proteina frijitu beste aldetikan, han woka erabiltzeu asko, azkenen woka da burdinez egindako ontzi bat, direktuki sutan jartzeana da, jartzeuena, hemen ez dakau wok, kultura edo, orduan zarategi baten oso beroa, olio pixka batekin, olioa, zartagian sartu baino, lehenengo, oilaskoan sartu, oilaskoan masajatu olio pixka batekin, eta gero zartagia bota. Azkenen olioa zartagin sartzen baldin badeu, temperatura askokin azkenen erreitea. Eta hoi, ba, bueno, osasungarritasun hoi, ba, pixka galtze dugu, eta zaporea baita emateu, ez? Ados. Orduan, proteina hoi, frijitu, aromatikoak baita salteatu, ba, bai, lemongrasan baldin baduzue sartu, albahaka, perexila, zilantroa, nahi nahi zuen belarra baita sartzeu, arrautzak sartu, arrautza puskauta, ba, tortilla bat egiteko antzekoa, soja brote guztiekin eta horrela, gero gatzatu, gozotu pixka bat, eta bukatuko du fideoak ja egosita, eta ja hor, salteatu pixka bat, eta hor ja pad thaia daukagu, eginda. Ostras. Nik uste Goiuri pegatzen dizuela zuri platera hau goxo egiteak. Begira! <laughs> Zer den jan nahi dut, baina ez dut sukaldatu nahi. Barkatu. Zenbatetan jan duzu zuk nik sukaldatuta, eta zenbatetan alderantziz. Bai. Osea, Ados. Nik jaten dut Iñigok sukaldatuta. Kontua da, nik gure, ez dakit, bikotasun honetan, Goiuri, nik ordezkatzen dut euskal sukaldaritza, produktuari errespetua eta soiltasuna, eta Goiurik egin ditu bere bidetxoak eta nik jan dut berak egindako asiar kutsuko platerik. Hori da, bai. Beraz, iruditzen zait, hau bere esparruan dagoela. Esparruan. Baina elkartea zuk jarri behar duzu. Bai, nik elkartea jarriko dut. Ados. Hombre, elkarte baten pad thai bat jatea, ostia, kontu ze hoi da. Ja, estatutuetan agian jartzen du ezin dela. Igual ezin da, eh. Ja, elkartetan egin beharko litzatekeena da erre, baina pad thaia kusinatu beharko litzateke. Bestela hilabetetxo batzuk itxaron da nola, Gure etxean. etxe berria izango dudan, ba, agian horrela inauguraziorako egin dezakegu zerbait. Bueno, baina igual lehenago egin dezakegu petit comité. Hola, hiruzpalau elkartu eta soziedadean probatu. Nik, Iñigok zurekin egin duena, nik nire aitarekin egin dut, así que nik oraintxe bertan errezeta kopiatu ditut eta aitari bidali dizkiot, hola, esaten, bueno, badakizu ze egin. Ba, nik probatuko nuke, edo akaso, Bai, nik ere. barkatu, Lander Cornago bidaietik etorri da, daukagu pendiente soziedadean afaritxo bat. Lander jarriko dugu sukaldatzen. Baina igual Landerrak ez du nahi pad thai bat prestatu. Bueno, igual nahiago du beste zerbait prestatu. Probatzen baldin baduzu egingo dizuet. Ez daukat arazorik. Baina, hola, baina poz-pozare ez dizu ematen. Bueno, azken iruditzen zait bada platera goxo badala, baina bueno, ez da beste Nahi diguzu egin- munduko zeo ze. Nahi diguzu egin mingaina saltxan. Bai. Beti. Beti. Ba, Lander Cornagoren errezeta hau entzun duzue entzuleok eta, bueno, saiatuko gara, sareratzen. Uste dut, aukera izango dugula hola pixkate pikatuta, zera, tipula pikatzen den bezalaxe bideoa ere pikatuko dugu eta moztuko dugu, txiki txiki, eta jarriko dizuegu entzungai. Nik oraintxe egia esan jateko gogoarekin galdu dut gidoiaren haria. Ez dakit Lander Cornagok, amaitzeko zerbait kontatzeko ote zigun oraindik. Ez, oi, ba, pixkat, oi, errezeta hau zaizue egiteko edozein momentutan, ta oi, azkenen Tailandia juteko, ba, gogoekin baldin bazarete, ba, animatu, hango gastronomia gozatzeko, hango jendeaz baita gozatzeko, jendea oso hurbila dala, oso, ba, lagungarria guztiekin, eta, ez edukitzeko beldurra, han jateko, probatzeko, galdetzeko, kaletatik galtzeko, eta pixka jute baldin bazate, oi, disfrutatzeko guztitaz. Aizue, Landerrek bi errezeta ekarri ditu, baina pad thaia kontatu dugu, kao soia faltako litzaiguke, baina ez dakit, kontatuko dugu. Bai, pixka bat denbora zola goaz, baina, bueno, nahi baldin bazu azkar, azkar pixka bat ite dugu. Oi, kao soia da, han Tailandiar iparralden jatean zopa antzeko bat, ezberdintasuna da, beraien ramen motatako fideoak erabiltze dituztela, ez? Oilaskokin baita egindakoa, eta hemen koko esnea eta oilasko salda, nahasten dute. Niretzako hau deskubrimentu bai izan da, ze ezagutzen nun, baina nun inoiz hola probatu hango on bat, eta niretzako izan da, ba, plater, ba, favoritoena, han, jan duna. Eta azkenen da, arrautz fideo batzuk, oilaskoekin, ba, oilasko egosia, koko esnea, oilasko salda baita, eta gero azkenen esan deuna, azkenen, alinatzeko modua beti oso antzekoa da, ez? Ba, azukre beltza, arrain saltxa, tipula pixka bat, batxuria, jenjibre pixka bat, eta gero, ba, oi, tipula pikauta, limoia, eta baita, ba, fideo kurruskarria jartzen dituzte han, ez? Hor bukatzeko. Orduan, iteko, ba, berdin, oso erresa, ez? Fideoak, egosi, gero han koko esnea eta oilasko salda nahastu, kurri pasta pixka bat sartzen nahi baldin baduzu ados, baita berdin, oilaskoa sartu, gatza azukrea alinatu pixka bat, eta fideoekin, zopa horretan baita bukatu. Eta gero, ba, bukatzeko, ba, fideo, ba, kurruskarri batzuk jarri, pixkat, kurri gehiago nahi baldin baduzu sartu, tipula pixka bat, lima, tanta batzuk, eta, horrekin bukatzean egindako, platera baita edo zopa. Ze ona. Ba, entzuleok, Tailandiako sukaldaritzako bi plater, guk Goiurik, aukera dezala, pad thaia edo kao soi, prestatuko duen. Biak, zergatik ez? Biak. Biak antzekoak dira, ez? Egun Ez, berean baina egun batean bat hori eta da, beste batean beste bai, bai. bat. Ados. Joango gara erosketak egitera. Hori da. Nik uste Xerbakek gainera ia osagai guztiak izango dituela. Uste dut, ez? Bai, baten bat igual faltako zaigu. Baina topatuko dugu. Ba, Lander Cornago, bejon deizula Tailandiatik buelta honetan, handik errezeta bi ekarri dizkigu Landerrek, eta baita bertako sukaldaritza eta euskal sukaldaritzaren arteko antzekotasun eta aldeak ere nolabait ba, aletu. Beraz, bueno, aste pare batean berriz ere ikusiko dugu elkar. Elkar egongo Ja, gara, bai. Durangotik bueltan izango gara, Gabonak gertu, igual data hori da ona, afaritxo bat egiteko. Bai, igual bai. Den dena ez dizuegu kontatuko, entzuleok. Lander Cornago, eskerrik asko. Zuei. Eta oraintxe 20 minutu eguerdiko 12tarako falta ditugun honetan, guk ere aurrera egin behar dugu, eta segituan Imanol González Gurrutxaga gurekin izango dugu, hainbat zinema eta telesail proposamen egin behar dizkizuegulako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I want all of you, give me all you got. That's cinema. That's cinema. It's you. Don't know why. Esan da bezala entzuleok, murgildu behar dugu hemen gure puri-purian tartean, Imanol González Gurrutxaga gurekin dugu dagoeneko. Imanol, egunon? A ber, egunon. Ez zen batek konfiantzarik mikrofono horrek funtzionatuko zuenean. Ez que ikusi dizut eskua hor nibelen gainean esan dut bazpare. Ia izi alproja. Kaixo, egunon. Egunon, ondo? Ondo. Kontatuko diogu entzulei gaur goizean gertatu dena, Goiuri. Bai, mesedez. Kontatu. Bueno. Bueno, kontua da ari ginela hemen lanean, eta nik entzun dudala nola Imanol ari zitzaion Juneri kontatzen zer gomendatu asmo zuen gaurko puri-purian saioan, sekzioan. Eta entzun dut Caraballo, eta entzun dut, ba, deskubrimendua, eta, bueno, horrelako hitzak entzun ditut, eta pentsatu dut, ez da posible izango. Eta zergatik diodan ez dela posible izango? Duela hilabete batzuk nik egin nuelako sekzio txiki bat artelanen inguruan, eta kontatu nuelako badagoela dokumental bat, The Sleeper izena duena, gai hau lantzen duena, pixka bat gainetik kontatu nizuen. Eta handik hilabete gutxitara Iñigok astelehen batean puri-purian tartera ekarri zuen The Sleeper, Caraballoren kontu honen dokumentala. Eta gure artean hitz egin genuen eta esan genuen, tira, onargarria zela Iñigok puri-purian tartean dokumental hau aztertzea, nahiz eta duela hilabete batzuk nik jada azaldu nien entzuleei, ba, dokumental horren berri. Baina bueno, venga, pixka bat gaztelaniaz esaten den bezala, aceptando pulpo como animal de compañía, aukera eman nion Iñigori puri-purian horretan The Sleeper azaltzeko. Eta han non, hau da entzuleentzat hirugarren aldiz, Imanol G. Gurrutxagak asmoa zuen The Sleeper azaltzeko. Eta orduan joan naiz Iñigorengana eta esan diot, Iñigo, zuk emango diozu zaplazteko? Edo nik emango diot. Edo nik emango diot. Eta Iñigok bere eskuzabaltasun osoz, ba, baimena eman dit, zaplazteko hori nero nik emateko. Hori da guztiz egia. Egia. Baina zuei troleoa gustatzen zaizue? Troleoa. Nik pentsatu dut proposamen trolero bat dakarrela zuentzako. Bueno, Zuk proposamen trolero bat. Bai. Ados. Bota. Bai. Kontatuko dizuet sinopsia proposatuko dudan edo eskaini nahi dudan edo egin nahi dudan proposamenarena. Enkantegile batek mundu guztiak desagertutzat jotzen zuen koadro baliotsua aurkitu du langile gazte baten etxean. Arteari eta klase ezberdintasunei buruzko komedia dramatiko bat dakartzuet. Hau ez da dokumental bat. Hau ez da aipatu genuen lana, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela gaur arte eta kuadro desagertu batekin troleoan jarraitzea, eta entzuleok benetan hau proposamen serio bat da. Nola izena du? El cuadro robado, Pascal Bonitzer. Hori gomendatu behar nuen gaur. Isilik egon nahi, axola gabea. Filminen estreno esklusiboa da, duela egun batzuk estreinatu zen. Eta kontua da, ba benetan beste, bueno, gaiaren antzekotasuna duela, baina beste kuadro bat dela, ez da hain ezaguna, ez da Caravaggio bat topatzen dutena, baina Egon Schieleren kuadro bat aurkitu dute Mulhausen, bueno, langile baten etxean. Movida da, eta hemen historia ere asko sartzen da, 1939tik desagertutako maisulan bat zela, naziek lapurtu zutelako. Eta ez dakite oso ondo nola, bueno, gero pelikula joaten da kontatzen nola, ba, iristen den behargin baten etxeraino. Oso, bueno, lan interesgarria da. Fikzioa da. Nik ez daukat ziur, oinarrizko historia batean kokatuta dagoen, edo badauen gidoian horrelako abiapuntu erreal bat, baina oso lan polita da, eta Filminen daukazue ikusgai El cuadro robado, benetan oso kritika onak jaso dituen lana, pixkat komedia dramatikoaren giroan edo kokatzen da, nik ez diot dramatismo handiegirik ere ikusten, gehiago pixkat komikoa bihurtzen da, baina Imanol, zuk ez, baina nik bai gomendatuko dut, kuadro lapurtu baten inguruko lan bat, eta kasu honetan, ba hauxe, El cuadro robado, esan dut izan bezala, Filminen daukazue ikusgai, eta hauxe da nere gaurko proposamena. Pascal Bonitzerren lana, esan da bezala, bueno, dramatikotik zerbait baduena, baina pixkat komikoagoa ere bihurtzen dena, eta fikzio giroan, ba, gai oso antzeko bat kontatzen duena. Agertu da etxe batean, ba kuadro lapurtu bat, eta nola zen, Imanol, zuk gomendatu hartzen nuen dokumentala? The Sleeper. The Sleeper, ba Sleeper bat agertu da kasu honetan, Frantziako Mulhausen, eta hortik abiatutako pelikula nere gaurko gomendioa. Zer iruditzen zaizu, Goiuri? Ba, ez dakit. Troleoa ondo. Bai, baino nere osasunarentzat ez zaretela bat ere komenigarriak. Ez? Hori Ez hori inoiz ez. Besterik ez. Ez hori esan behar duan gauza bakarra horixe da. Zergatik? Bueno, tortilla ondo egiten erakutsi digu. Sortzen dizkidazulako buru hauste ugari. Tira, eta zalantzarik bazenuen, bazenuten troleo honekin, nik jarriko dizuet trailerra, pixkat koka zaitezten gaurko nere gomendioan. Soy Maître Egerman. Pide una tasación para autentificar un Egon Schiele de uno de sus clientes. 99% que es falso. ¿El chico es obrero químico? Sí, es casi un crío. Están aterrados. Buenos Hola, días. Buenos días. Es auténtico. ¿Por cuánto lo estimáis? 10. 12 millones. Mamá. Se creía destruido en 1939. Ya veis en qué se entretenían vuestros antiguos propietarios en sus años mozos. Trabajaban con la policía alemana. Hay una palabra que lo explica todo. Egiazko istorio batean oinarrituta Arte degenerado. No, no quiero ese cuadro. No quiero tener sangre en las manos. Adquirió ese cuadro de buena fe. Tiene derecho a algo. Lo intentaremos. Podéis hacer más que eso. ¿Qué dicen los herederos? ¿Lo he encontrado? Me juego la vida a que es real. Yo soy uno de los 9 herederos legales. ¿Querría su chico convertirse en el 10º? Rosy Burke, ¿le suena ese nombre? Dice que el cuadro se venderá mal, que no debe ir a subasta. Es crucial no dejar escapar esta venta. Sí, es crucial. Sí, pero nosotros decidimos cómo se vende. Bueno, ba, esan bezala oso beste estilo batean, ze aurreko proposamen hartan dokumental batetik ari ginen, Caravaggioren dokumental bat, kontatzeko moduan niretzat oso interesgarria zen. Hau fikzio bat da, beste modu batera planteatutako pelikula bat, baina, bueno, ba, Pascal Bonitzerren lan hau, gomendagarria da ere, eta hauxen ere gaurko proposamena, Goiuriren osasunaren kontra badoa ere. Zein da zure proposamena, Goiuri? Ba, nere proposamena da 8 ataleko telesail labur bat, lehengo astean ere horrelaxe ekarri nuen, estilo hortakoa, eta izena du All Her Fault. Kontua da, oraindik ez dagoela ikusgai, Hego Euskal Herrian, abenduaren 15ean estreinatuko dela, Sky Showtimeek estreinatuko du, baina tira, Estatu Batuetan jada estreinatu dute, eta hango plataformetan ere ikusgai dago, baina bueno, hona oraindik ez da iritsi, baina proposamen interesgarria da, aukera izan dudalako irudi batzuk ikusteko, eta hauxe ekarri nahi dizuet. Trailerra jarriko didazu, Iñigo? 99% of the time when a child goes missing, it's a misunderstanding between parents, grandparents, nannies. Hi, I'm Marissa. I'm here to pick up my son Milo. There's no Milo here. But Milo's been missing for nearly 5 hours now. It's not a misunderstanding. I'm so sorry. If anyone has any information, please, we beg you, come forward. Bueno, All Her Fault izena du telesail honek, eta trailerrean ikusiko zenuten bezala, Sarah Snook da protagonista. Sarah ezagutzen dugu Successioneko Siobhanen papera egiten zuelako berak, eta telesail honetan, bueno, horrela spoiler gehiegi egin gabe kontatuko dizuet, bera dela Marisa Irving. Eta Marisa Irving badoala bere auzokide baten etxera, bere seme Miloren bila. Atea jotzen du, Miloren bila nator. Ze ustez Milo zegoen Jacob izeneko bere ikaskide batekin, ba, jolas hitzordu batean etxe horretan. Baina Marisak jo du etxeko atea eta bertan emakume bat agertu da, eta emakumeak esan dio, hemen ez dago umerik eta ni ez naiz haur zaintzailea, ez naiz nani bat, hemen zure semea ez dago, baina hemen ez dago zure semea eta ez dago bere ikaskide den Jacob hori, ez dakit zertaz ari zaren. Bueno, orduan, Marisak lortzen du, bere semearen ikasgelako guraso batekin, ama batekin hitz egitea, eta amak esaten dio, Marisa, baino Jacob, hau da, ustez zure semearekin dagoen umea, hemen beste ama batekin dago, eta Milo ez da inon ageri, hemen ez dago, orduan ezinezkoa da Milo Jacobekin egotea. Eta hor hasten da bilaketa bat, ez? Ume bat galdu da, ez dakigu, bahitu dute, 5 urte ditu, beraz ez du bere kabuz ihes egin. Zer gerta? Hor hasten da bilaketa bat, baina, telesail hau ez da soilik desagerpen baten misterioa, ez? Hemen izenburuak berak ere pista bat ematen digu, All Her Fault izena du, hau da, dena bere errua da, eta herrek emakumeari egiten dio erreferentzia. Izan ere, telesail honetan asko hitz egiten da ama langile izateaz. Eta nola, bereziki, Estatu Batuetan kokatuta dago, orduan hori ere da testuinguruan kokatu behar da. Estatu Batuetan ez da existitzen amatasun baja, eta bueno, badakizue gainera lanarekin, hemen ere bai, baina han are obsesionatuagoak daudela, eta kontua da, ama langile batek zer nolako arazoak izan ditzazken, ez? Edo testuinguru horretan nola hain garrantzitsuak diren zaintzaileak, naniak, edo nola lanean zauden, arratsaldetan antolatzen dituzten, zaintzaileek beraien artean umeen arteko, jolas hitzorduak, eta amak ez daude inon, ze amak lanean daude. Eta orduan, hortik pixka bat, erru hortatik, asko du telesail honek, ederra da baita ere, Sarah Snooken pertsonaiak Dakota Fanning aktorearen pertsonaiarekin sortzen duen harremana. Dakota Fanning ere ospetsua da, telesail pelikula ugaritan. Ikusi dugu eta Dakota Fanning da Jacoben ama. Hau da, ustez, Marisaren semea dago Jacobekin eta Jacoben ama da Jenny pertsonaia, Dakota Fanningek antzezten duena. Eta bi amen artean ere lotura sortzen da, ze nolabait nahigabe batean Jenny ere hortxe dago, ez, misterioan kokatuta, ze ustez Milo Jennyren semearekin zegoen. Eta bueno, ba oso proposamen interesgarria iruditzen zait. Bereziki horregatik, ez, ikuspuntu horretatik. Ama langile batek, ba, nola sentitzen duen errua ez dagoelako bere semearekin, baina nola gizarteak ere bultzatzen duen lanera eta nola oreka bat topatu behar duen, askotan ezinezkoa den oreka bat, eta kontziliazioaren izenean egiten diren gauzen ondorioz gertatzen diren gauza asko ikusiko dira telesail honetan, eta horregatik, hauxe proposatu nahi nizuen aktore oso onak, bereziki esan bezala Dakota Fanning eta Sarah Snook, eta proposamen interesgarria irudi aldetik baita ere, eta gidoi aldetik baita ere. Estatu Batuetan ikusgai dago, Bai. Peacock plataforman. Hori da. Unai Elordi Hidalgok inoiz VPN edo VPN sistemetaz hitz egin dizue, beraz norbait erdi hackerra balin bada, VPN batekin Peacock plataforman sartu eta han ikusgai duzue. Bestela itxaron egin behar da. Bestela itxaron egin behar da. <laughs> Abenduaren 15 arte. Oso ondo, azken 4 minutuak eta bixi-bixi, Imanol González Gurrutxaga, zein da zure gaurko proposamena? Ba, beida, magia gustatzen baldin bazaizue, hau ez da nere gomendioa, Juneri sustitutxo bat eman nahi nion. susto. Troleoaren mundu eguna. Begiak ireki zaizkizue. Izango Bueno, azkar, azkar. Gaur gomendatuko dizuetena making of bat da, dokumental ez dakit konsideratu daiteke, baina bueno, Frankenstein pelikulai buruz asko hitz egin dizuet, eta iruditzen zait, azkeneko urtetan ez dala hainbeste erakusten pelikula baten atzean dagoen prozesuaz, eta hori alde batera jarrita, iruditzen zait baita, bai Guillermo del Torokin ari diela, marketing estrategia oso on bat iten, eta bea ari dala elkarrizketa asko ematen, eta nola mutilak oso ondo hitz egiten dun, bere elkarrizketa guztik oso ezagunek egiten dira, eta jendeak, asko, disfrutatzen du beai entzuten. Eta iruditzen zait, marketing estrategia guzti horrekin, bukatzeko edo horri, azkeneko zapi bat, gehitzearren, sortu dutela dokumental hau. Dokumental bea, I M D B-n, dala, pelikula guztien informazioa agertzen dan plataforma, jartzen du, Guillermo del Torok zuzendu dula, arraro egite zait, baina bueno, posible izan alda bai. Baino, bueno, egia da bere garaian zinema mundua gustatzen zaigunoi eta zine munduan, lan egitea gustatuko litzaigukena etorkizunan, guretzako erreferentea handi bat izan ziela, Peter Jacksonek, zuzendu zituen making ofeko bideo horiek, El Señor de los Anillosi buruz, eta iruditzen zait, gaur egun baita, eukitzea eta gaur eguneko pelikula batei lotuta dagon making ofeko pelikula bat, oso lagungarria dela eta, oso interesgarria. Ba, hauxe Imanolen proposamena, <clears throat> barre egiten du Junek, baina niri benetan interesgarria iruditzen zait making ofen mundu hau eta Bai. Barregurea, sortu zait, Imanolek, osea, ez duelako hain azkar hitz egin nik uste dut, azken aldian aspaldi. Ba, alde zuzuk ere espabilatu, ze 2 minutu dauzkazu. Venga. Everything that disappears reappears. Woo! It is very good to be back. Ba, Imanolek esan duen bezala, magia gustatzen bazaizue, da pelikula bat ikustekoa, bueno, da Now You See Me hirugarren pelikula, edo Now You See Me, Now You Don't izena du pelikula honek kasu honetan, eta da, ba hori, gaztelaniaz ahora me ves edo sagaren, ba, hirugarren parte bat, 10 urte beranduago egin duten, pelikula bat, eta bada pixka bat nostalgia puntu horretatik ikusteko, pelikula bat, ze, bueno, pelikula hauek ez dira izugarrizko pelikulak, nahiz eta, daukan nahiko cast edo, bueno, aktore, potenteak dituen, bueno, Jesse Eisenberg, Mark Ruffalo, Woody Harrelson, Dave Franco, Isla Fisher, Lizzy Caplan eta Morgan Freeman daude batzuen artean, eta pelikula honek ekartzen duena da, azkeneko lapurreta horretatik 12 urte beranduagora elkartzen diela, ba, lau jineteak Zalantza daukate. Esan. Castinga, kasta ona da. Bai. Faktura teknikoak oso itxura ona dauka. Truñoa zer dago gidoian? Ez, eske ez dakit den gidoi aldetik edo bai, bueno, da pelikula bat lasai ikusteko etxean. Gaur egun zinetan dago eta lehen komentatu dugu nik zinean ikusi nuen. Baina etxean ikusteko pelikula bat da, lasai lasai arratsalde batean, ba, badituelako bere momentu divertigarriak, badauka, osea, nik oso gustura ikusi nuen pelikula bat da, baino ez da izugarrizko zinea. Orduan, ba hori, bada 12 urte beranduago elkartuko direla berriro lau jineteak, berez bost izango direnak, ze bi pelikuletan ezberdinak dira, eta elkartuko dira hiru pertsona berriri, hiru lapur berriekin, eta ba, garatuko da beste lapurreta bat, eta magia ezberdinak, eta truko ezberdinak. Ados, nik uste dut bakarrik Morgan Freeman ikusteagatik ikus nezakeela. Zarra doia, eh? Begiratu behar izan dut bizirik ote zegoen. Ai, mesedez. Zalantza egin dut. Bai, oraindik bai, oraindik bai. Zalantza egin dut. Esango dizut Morgan Freeman hirugarren honetan nahiko gutxi ateratzen Gutxi ateratzen dela, ez? Lehenengo bietan asko ateratzen da. Egia da, bai, honetan kasu honetan gutxi ateratzen dela. Baina eske Morgan Woody Freeman ez- Harrelsonen pertsonaiak ja merezi du, niri asko gustatzen zaigu Woody Harrelsonen pertsonaia eta horixe. Entzuleok eguerdiko 12ak ditugu. Imanol González Gurrutxaga, bihar etzi edo danak hor arte. Bai, hoi da. Junior Romatetik Ibarguren, datorren astelehenean ez zara gurekin izango? Bai, astelehenera arte. Astelehenera arte? Ah, ez. Ez da izango? Durangon egongo Durangon gara. zaudete. Bisitan ez pasatoz behintzat. Astelehenean banoa. Ba, igual, ba, kasi egingo Ba, dugu. Igoko naizen beste gauza bat izango da. Ba, Goiuri Zarandia, bihar arte. Bai. Bai. Entzuleok, bagoaz, informazioaren txanda orain Naiz Irratian, animo Goiuri altza burua, eostuna etortzen bare. Aio! Keep calm and bigarren kafea.